Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, musika gozez zaudete? Atzo aurkeztu zituzten Gasteizko 44. jaz jaialdiak eta Donostiako 75. jazaldiak beren egitarauak. Azken horrek dagoeneko salgai jarri ditu sarrerak eta kontzertu batzuentzat ia agortu dira. Silvia Perez Cruzena kasu. Donostiako 75. jazaldiak 60 doako eta ordainpeko kontzertu eskainiko ditu uztailaren 21-etik 25-era hiriko 8 agertokitan. Aurten berritasun modura, jazaldiak 2 kontzertu eskainiko ditu Txillidalekun. Uztailaren 18an, jaialdiaren atariko gisa, Cecil McLaurin Salvant kantaria arituko da. Eta larunbatean uztailaren 24ean, Ceramic Dog Mark Ribot gitarrista buru duen hirukotea, Hope diskoa aurkezten. Gasteizen protagonista nagusiak izango dira Ane Pazeo eta Antonio Sánchez bateriak, Itamar Borokov trompeta, Catherine Winfield pianoa, eta Dumbscrew eta Mazier Obara kuartet taldeak. Uztailaren 14ean hasi eta 18an buka, Iradier Arena eraikinean eta Printzipal antzokian egingo dira kontzertuak, baina sarrerak oraindik ez daude salgai. Nik Silvia Perez Cruzen kontzerturako lortu ditut sarrerak. Bai. Blava com l'aigua d'un mar antic, blanca d'escuma, dolça com l'aire, gris de gavina, daurada d'imatges, vestida de nit. Badakit ez dela asteazkena, baina gaur musikari heltzen badiogu sarreran ondo. Jazz jaialdiak aipatu ditu eta gaurko egunez zendu zen jazz musikako musikari handi bat. Bai, esan zein? 2004ko ekainaren 10ean zendu zen Ray Charles, soul, rhythm and blues eta jazzeko estatubatuar kantari, saxojole eta piano jolea. Txikitatik glaukoma pairatu zuen eta itxu geratu zen. Mundu mailan musika herrikoiaren historian eragin gehien izan duen musikaritzat hartzen da. Well, I got a woman way over town that's good to me. Oh yeah, say I got a woman way over town good to me. Oh yeah. Eta ez ahaztu, Ray Charles Donostiako jazaldian egon zen, 1985ko edizioan izan zen, eta 10.000 ikusle bildu zituen bere kontzertuak. Urte hartan ere, Keith Jarrettek kontzertu bat eskaini zuen 8.000 lagunen aurrean. Baina ez, pentsa, nabaitzen hasia zen entzule kopuruaren beherakada txiki bat, eta jaza modaz pasatzen hasi zela zioten askok. Baina 5 urte beranduago Ray Charles jazaldira itzuli zen. Urte hurren biribil hartan jazaldirik luzen antolatu zuten 9 egunekoa, eta Victoria Eugenia eta Belodromaren artean banatu zituzten kontzertuak. Ray Charles, Dizzy Gillespie, B.B. King eta Miles Davis izan ziren karteletako izar distiratsuenak. Aizue, jazaldiaren aritik tirakasi garela, nik jarraituko dut. Jarraitu. Gaurko egunez jaio zen Joao Gilberto brasildar musikagilea izan zen, eta Brasilgo musikagintzako egile nagusietako bat da. Brasilgo samba erritmoak eta jazza bateratzen dituen bossa nova musikaren aita da. Antonio Carlos Jobiekin batera eta samba eta bossa nova ez ezagunen egia da. 1959 urtean eman zuen argitara bere lehen diskoa, Chega de Saudade. 1964an berriz, Brasilgo musikan bere biziko eragina izan duen disko baten grabazioan parte hartu zuen Stan Getz saxofoi jolearekin, Antonio Carlos Jobim musikagilearekin eta Strut Gilberto abeslariarekin. Disko hartan, Brasilgo hainbat abesti ezagun bildu zituzten, besteak beste Corcovado edo Garota de Ipanema, Ipanemako neskatxa. Doce balanço, caminho do mar.
Moça do corpo dourado do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar. Ah, porque estou tão sozinho. 2009an Donostiako 44. jazaldira etortzekoa zen, baina bertan bera utzi behar izan zuen kontzertua osasun arrazoiengatik. Ebakuntza bat egin zioten jazaldia hasi aurreko asteetan eta Gilberto ikusteko gogoz geratu ginen. Tira, baina urte hartan Jamie Cullum gaztetxoa ikusteko aukera izan genuen eta goazen Gabonetara. You can hang your lights on me. Hang your lights. Hang your lights. Hang your lights. You can hang your lights on me. Put yourself at the top of my tree, and you can hang your lights on me. Badut beste efemeride bat. Gaurko egunez jaio zen Howlin' Wolf. Estatu batuar musikaria, blues abeslaria, gitarrista eta harmonizista izan zen. Burnett Blues elektrikoaren artista nagusien artean kokatu zen, ahots eta presentzia fisiko bereizgarri batekin. Bai, metro bat eta 98 zentimetroko garaierarekin eta 126 kiloko pisuarekin 50 hamarkadako Chicagoko blues abeslari klasiko guztien artean ezagunena izan zen. Moody Watersekin batera Memphis Bluesaren 2 zutabeak osatu zituzten. Oh, smokestack lightning, shining just like gold. Why don't you hear me crying? Uste dut Howlin' Wolf etzela jazaldira etorri inoiz, baina berarekin jozuten musikari asko gertu izan ditugu. Ondarribiko Ondarribiko blues jaialdian Henry Gray ikusi ahal izan genuen Howlin' Wolfekin ibilitako artista izan zen hau. Eta 2017an jazaldiko Donostia saria Charles Lloydek jaso zuen. Lloyd oso gaztetxoa zela sartu zen musikaren munduan eta hain justu Howlin' Wolfen eskutik. Oh, tell me, baby, why did you stay last night? Oh, don't you hear me crying? Jazaldiarekin jarraituz, gaurko egunez argitaratu zen Feel Like Making Love abestia. 1974ko urteko abestia Billboarden arabera. Eta zer ikusi daka horrek jazaldiarekin? Roberta Flack abeslariarena dela abesti hau, eta Roberta 2005ko jazaldira etorri zen, eta noski, sarrerak agortu zituen. I feel like making dreams come true. Oh, baby, when you talk to me, when you're moaning sweet and low. Hori da hori, efemerideekin loturak egiteko gaitasuna, Aixo, Jana, gorri jarriko gara. Aize, tomateak bezala? Ez. Tomate bezala ez? Ez? Ketchupa bezala. Gaurko egunez argitaratu zuen Las Ketchup taldeak ASRG abesti mitikoa. Lotura. 2002 zen argitaratu zutenean. Eta ni urte betetzear nengoen. Baino dantza badakizu? Noski. Eta egingo dugu? Noski. Venga, guazen. Mira lo que se avecina a la vuelta de la esquina, viene Diego rumbeando, con la luna en las pupilas y en su traje aguamarina van besos de contrabando, y donde más no cabe un alma allí se mete a darse caña poseído por el ritmo ragatanga, y el DJ que lo conoce toca el Bagoaz, a la canción más deseada, y
saioa egiteko preso, Eta zer daukagu? Gauza asko. Bai, Igor Estankona dator, ez? Bai. Eta Saforen olerkiak irakurriko ditugu berarekin. Unkigarriak dira oso Saforen olerkiak, baina hitz ematen dizugu ez dugula negarrik egingo. Eta egiten badugu, lasai, ze Amazonek sortu duen negar egiteko etxolan sartuko gara, eta horren inguruan ere arituko gara gaur. Eta uste dut beti bezala Oianak prestatu digula astebururako planen zerrenda. Bai. Eta nor dator kafe gutxi hartzera? Jon Plaza, hola? Orduan, hasi dingo gara, ez da? Hau, bigarren kafea da, ekainak 10 ditu, eta osteguna da. Zuekin, jazaldira etortzen diren izarrak baino distira gehiago egiten duen kolaboratzailea Oiana Maritorena Gembe! Kaixo! Eta zuekin, asereje inork baino hobeto dantzatzen duen gaztetxoa, Amaia Resende Giluz! Arratsaldeon! Eta ni Goiure Izaizarandia naiz. Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things. Prestatu dituzue maite dutak? Bai! Epa! Egunero galdera bere egiten dut eta egunero zalantza. Ze, zurra! Oike zurra? Bueno. Oian hasiko zehazu. Venga, hasiko naiz, bai. Gaur musikaren munduan, sartu gara, jazaldian, eta maite dut eta asko botatzen ari naiz faltan, uste dut, maite ditut kalean egiten diren kontzertu horiek. Jazaldia aipatu dugu eta Donostiako jazaldian kriston lujua daukagu Hondartzan, kontzertuak entzuteko aukera hori, gainera doakoak izaten dira, gozada bat izaten da. Eta maite ditut momentu horiek, lasaitasun hori Hondartzan adibidez, edo eta mendi batean, edo zelai batean, musika parkean ere egiten zen, garai batean Donostian ere. Eta momentu horiek maite ditut. Eta gustatuko litzake Laister berriz ere olakoak edukitzeko aukera izatea. Badaude, jaialdi batzuk Gugako adibidez Bianan egiten den jaialdi bat, Nafarroan egiten dena hemendik 2 asteta izango da eta berriz ere egingo dute aforua eta neurri gehiagorekin, baina mesedez egin daitezela olakoak ja. Bueno, jazaldiak aurten estrenako Txidalekon egingo ditu bi kontzertu, hori ere politia. Horrek badauka xarma. Eta datorren astean agendan ere aipatuko du dantza ikuskizun bat ere egongo da Txidalekun ere olako gauza gero eta gehiago egiten nahi dira eta eskertzen dira olakoak, beraz, jarrai dezatela, olakoak egiten. Orduan hau izan da maite duta eta eskertza. Eta, bai, hoxe, eta larrikapena, dana batean. Some people want it all, but I don't
if it ain't you, baby. If I ain't got it, you, baby. Some people want to tell me. Amaia, eta zure maite duta? Ba, enekin, baina prest nekan. Ua, Bai. Epa! Dara bat egun guztia sentsazio, ez dakit nola esan, good vibes sentsazioakin. Eta uste dut, izan dela, Tolosara etorri naizenean, gure laborategira sartu naizenean, hemen zegoen gure Goiuri, dagoeneko, bueno, hemen ingozun loa kaso, hemen pasatzen dolako egun guztia. Bino, etorri naiz ni, honea, sartu naiz eta musika entzuten naizen. Eta... Beyoncé? Ez. Ez, harritzeko, baina ez. Eta nik, bueno, askotan esan dut, denerako erabiltzen dudala musika, beti nagola musika entzuten. Eta hasi gara biak hemen lanean, bakoitza bere gauzekin, gero elkarrizketakin, eta genekan musika mota oso good vibes. Orduan, postu nau eguna nik jakin gabe, eta uste, orain dazkaten sentsazio hauek diela goizeko tarte horrengatik, orduan, maite dut nire lankidek nire eguna alaitzea. Ze polita! Aizu, entzule izango diogu, entzuten ari ginena, playlist batzela, eta da Songs to Sing in the Car, autoan... Lagun batik ilengoan, oie entzun ditun. Autoan abesteko abestiak, eta Spotifyen playlist bat da, eta entzuten ari garen abesti hau playlist hortako da, eta goizan erabaki dugu gero arratsaldean jarri egin behar genuela. All the things, what you're doing, and in my head I paint a picture. 'Cause since I come home, well my body's been a mess, and I miss your ginger hair and the way you like to dress. I want you to come on over and stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Total good vibes da, Total. Baina, esan behar dugu, dela pixka bat, ez dakit nola esan, gezurrezko publizitatea. Bai, misterioa daukagu. Bai. Bakigu Spotify eta horrelako plataformek algoritmo bidez funtzionatzen dutela. Esan diot Goiuri, pasanazu playlista hau, zegeronik erabiliko dut. Sartu naiz, eta esan diot, baina hau ez da posible. Nei agertzen zitzaizkidan abesti oso desberdinak. Haien tartean adibidez, aspaldi entzuten ez dedan abesti bat, eta ez dut ulertzen, aizu utxi pego. Imaginatu, eta nik hori ez dut kotxean entzun nahi, nik entzun nahi dut Valerie. Baina, besti gabe, hori da nere maite dut eza. Spotifyek entzuten zaitu eta badaki aizu txipego entzun nahi duzu. Nik bazpada Valerikin jarraituko dute. Eta zuk? Nire maite duta da, sekretu bat kontatu behar dizuet. Eta entzulei. Ari naiz, bi abesti ikasten, saiatzen pianoarekin. Ez dut sekula pianoa jo. Baina guk hemen gure laborategian piano bat daukago. Eta nire lagun batzuk badute piano bat etxean, eta, hasi nintzen, aizu, ikasi behar eta abesti bat. Divertigarria dirudi. Piano jole batek entzute bana, divertigarria oso gauza serioa da, Baina, netzako, divertigarria zirudien eta zenitzen, bi abestikin, baina oso reixak, bilatu nun interneten easy piano songs, horrela. Eta aurrekoan, etorri nintzen lanera, Amaiak esaten duen bezala, hemen egin nuen lo, eta hemen esnatu nintzen, eta orduan laborategiko pianoarekin ari nintzen. Eta etorri zen lankide bat, eta ikusi nindun jotzen, eta ikusi zuen ari nintzela esku batekin, eta eskubiko alde egiten ze, ni ari nintzen ikasten lehenengo esku batekin, eta gero beste eskuarekin, eta gero biak perfekzionatzen ditudanean konbinatuko ditut. Jakina. Lankideak esan ziten, bida, eta nik ikasten baldin badut, ezkerrekoa, eta gero elkarrekin jotzen dugu, eta esan non, perfecto, ze, horrela, estetik hasi bat ezkerrekoa, eta bi, Jose Polita. Jotzen dia ez. Lau eskutara. Oida, lau eskutara, bi eskutara, baina bi pertsona, eta ze polita. Bai. Eta zei zineten ikasten, o zei zinen ikasten?
Billie Eilishen Ocean Eyes. Oh. Nik, Bai. oindik itxeiten nahi naiz, nahiz joko didan. entzuteko, ez? Bai. Bai. Baina joan den astean haitu ginen, ez? Billie Eilishi buruz. Bai. Joan astean. Bueno, nik eskubikoa ikasten dudanean, eta Iñaki Lasaeturak ezkerrekoa ikasten duenean. Orduan kontzertua izan. Orduan iko hemen Baina zuzenean. erakusketa. Ai, ama. Ui, nik dakian bat pikatu da. Zein. Ez dakit beste kontinente batetik. Ara, hemen gure Twitcheko txatean Inigo Asensio elurbida baukagu. Inigo, zuk edo bota zure maite duta, edo utzi gure txata troleatzeari. Oh! Get on without my guy. You went back to what you know. So far removed from all that we went through. And I tread a troubled track. Inigo gogoratzen dit, trikitixa jo behar dudala denboraldia bukatu orduko Xabi Solano elkarrizketatu genuenean. Hori esan zenuen. Hori esan zuelako norbaitek. Niko norbaitek esan zuen. Baina, bakizu ze gertatu dan, lauak eta 22 diala, eta guaindik ez gehala hasi, eta hemen dago Aitor Estankona gure zai, eta... Aitor, ezin da. Osa, Aitor Estankona. Ui, norbait gehiago sartu da. Igor Estankona, Igor. Baina begira Inigok bere maite duta bota du, bai. Bai, maite dut, zerbait egingo dutela esan, eta egiten duten pertsona hoien maite ditut. And life is like a pipe, and I'm a tiny penny rolling up the walls inside. Tira, jarrai dezagun. Bai, bestela... beste erronka bat onartuko dute, eta ez dut beteko. Ui, kafetegi bat? Zerta, Ui, ez dakipa? Ui, eta Amy Winehouse. 100 times you go back to her and I go back down. Keep calm and bigarren kafea. Eta guk esan bezala Estankona agurtu behar dugu, eta Saforen olerkiak ekarri dizkigu. Ea nolakoak diren oraingoan. Zuek entzun. Keep calm and bigarren kafea. Shadows settle on the place that you left. Our minds are troubled by the emptiness. Destroy the middle, it's a waste of time. Saforen antologia eder bat argitaratu zuen Maite López Laserasek Balea Zurian iaz. Deja vu antzeko bat izan dut, ez dakit liburu honi buruz hitz egin dugun edo ez. Baina, bueno, Safori buruz hitz egitea, poesiari buruz hitz egitea da, poesiari buruz hitz egiten dugu hemen. Itzuli naiz lerro haietara eta lerro haien bitartez, 1982an, Susa aldizkarirako Saforen beraren fineziarekin, Maider Etxaidek euskaratutako Arribitxietara. We are the reckless, we are the wild youth.
Eta haien oinak mugitzen dira, erritmikoki, noizbait maitasun aldare batean inguruan dantzatu ziren neskatila kretarren oinak bezain amultxuki, belar loretsu eta leunean zirkulo bat eginez. Safok eroan dezake bat, poesiaren sorlekura. Mitoek eta benetako munduak eta lesbianen Espainek elkar ukitzen zuten garaira. Bere poemen aurrien gainean jarri behar izan dute itzultzaileek zementu berria eta erdi ezabatutako freskoetan pintura. Jatorrizko dialekto aeolikotik behin eta berriro ekarriak, orain Saforen poema guztiak dira hauts apur bat, esku aurrean kabitzen dena. Poesia fragmentatu horri interpretazioak eta bukaerak gehitu zaizkio, baina gerogarrenean. Grezia zaharreko tenplu ugari egongo dira seguru, Saforen tenplu poetikoa baino hobeto kontserbatuak. 9 liburuetatik, oda, epitalamio, abesti, elegia eta ereserkietatik gutxi batzuk geratu ziren zutik. Euretako asko, doi-doi. Gaur gaue zilargia eta peiladeak ikusi ditut jartzen. Gauerdia honezkero joan da, badoa, gaztaroa, ohean nago bakarrik. Safok predikamendu itzela izan zuen helenismo osoan Erroman zein Bizantzion. Atenas zaharrean errezitatu ziren poemok eta antzinako Erroman Katulo, Horazio eta Ovidiok itzulpenak egin zituzten. Errestaurazio lan guztien gainean beraz, beste zahar berritze bat ekarri zigun orain ez asko, balea zuriak. Miguel Angel Unanua, Jon Gotzon Etxebarria edo aipatutako Maider Etxaidek han hemenka sakabonaktuak utzi zizkiguten pieza solten, osagarri itzela da liburua. Maite López Laserasek dio aintzin solasean, idazlea emakumea izaki, haren poemak emakume izate hutsagatik beste ikuspegi batetik neurtzeari uzten diogunean orduantxe iritsiko garela poesiaren edertasunaz benetan gozatzera. Berak dio, olerkiak egilearen generoari erreparatu gabe eta horrek berarekin dakartzan konotazioak erabat baztertuz arnastea, horixe dela poesia honen zinezko kutsua. Baina niri ostera garrantzitsua iruditzen zait kontrakoa. Alegia, jakitea Safo Lesbosekoa politikan sartu zela, erbestea pairatu zuela, neskentzako literatura eskola fundatu zuela, han zirriak egiten zituztela, kalumnia jasan zuela, beretzat txarra, ona zela. Sugarrak lurraren gainetik egan eginez guztia lehortzen duenean, txitxarrak kantu gozoa barreiatzen du egoen azpitik. Safo irakurtzea da, lehen aldiz irakurtzea hainbat gauza gaur-gaurko. Batez ere vitalismoa dario. Dena da maitasuna, bizitza, desamodioa, bizitza atzerabe. Saforen Espainetan gauza bera dira eguzkiaren argia eta ilargiak itzultzen duen eguzkiaren argia. Edo Zipre, edo Pafos, edo Panormos zu.
edo Garziarena aldizkaria zipristindu zuen maitasun poema hau. Mihia trabatu egiten zait. Berehala su mehe bat nire azalaren azpitik irristatzen da. Begiekin ez dut ezer ikusten. Belarriek burrumba egiten didate. Izerdia isurtzen dut. Dardara batek harrapatzen nago osorik. Belarra baino berdeago nago. Eta hilda egoteko gutxi falta zaidala iruditzen zait. I'm sorry if I smile. Gutxi iritsi zaigun arren Saforena, eta asko zatika, eragin sakona izan du literaturan. Irakurlearen barruetan ere berdin funtzionatzen duelako izango da agian. Pausatua da, freskoa da, sinpletasunean da ederra. Milaka urte igaro dira eta oraindik iritsi gura dugu onase Safok okupatzen duen aldare pagano ederrera. Neskalagun samur baten bularrean lotan. Mitileneko alzeok ziotxon. Safo garbia, trentza bioletaduna, irribarre gozokoa. Maite López Lasera zen itzulpenari esker itzuli eginda. Irriñoarekin, feministen kolorearekin, hileetan. Eskerrik asko Igor Estankona. Beste behin. Agur. Agur, ondo ibili. Gu bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Do anything for you. Oh, honey, just tell me what you want me to. Oh, honey, kiss me up against the wall. Oh, honey, don't take anything, just have it all. Yeah, I can't take it. So don't you. Eta gu bagoaz, fikzioa eta errealitatearen arteko muga aztertzera. Bai, horrela. Izan ere, gaur goizian, albiste bat iritsi da gure laborategira. Ez da izan azken orduko berri bat edo albiste bat, baina guri gaur iritsi zaigu, eta hain izugarria, iruditu zait, baina izugarria, benetan. Zuekin konpartitu nahi izan dudala. Baina zuek ere harrituta geratzeko gauza beldurgarri gehiago ere baliatu ditut. Baina zertaz aizea, ez? Ze Bai, misterio. jagia da, barkatu. Ez ondo. A ber, emozionatu egin naiz. Pauso, lehenengoa. Polliki. Hoi da, polliki. Badakizu zer den Black Mirror? Bai, telesaia. Bai. Norbaitek ez badaki, zientzia fikziozko telesail bat da, kokatzen da etorkizun denbora tarte desberdin distopikoetan. Edo, gure etorkizunean ere koka daiteke, perfectamente. Naiz eta, gaur egungo realitatearekin ere nahiko antzekotasun baditun. Charlie Brooker da ekoizlea, eta, 2016tik Netflixen ikusgai dago, norbaitek ikusi nahi badu. Hemen ez ditugu spoiler garrantzitsuak egingo, beraz, lasai. Ze gaina izan ere atalbakoitzak istorio desberdin bat kontatzen du, hau da ez dauka trama konstante bat. Eta atalbakoitzak daka eszenatoki desberdin bat, pertsonai desberdinak, etorkizuneko panorama hori ere desberdina izaten da. Eta, pixkat kokatzeko zertaz ari den telesail hau,
bi atalen deskribapen laburtxo bat ingo dizuet, adibidez, The Entire History of You atalean, etorkizunean denek implante bat dute buruan, belarriaren atzean, eta horrekin pertsona bakoitzak ikusten eta entzuten duen guztia grabatu egiten da. Memoria hau da txip moduko bat, eta honekin lortzen dugu oroitzepenak grabatu alizatea, borratu egin daitezke, berri ikusi egin ditzakegu, edo telebista batean proiektatu ditzakegu. Eta, horrela funtzionatzen du, daukazu begietan, ezagin nola esan, egun bat bezala, eta horri ikus ditzakezu, zure oroitzapenak. Adibidez, Nosedive atalean, aldiz, sare sozialen panorama azaltzen da. Baina, Black Mirror toke horrekin, ez? Sare sozialetan puntuazio bat dauka pertsona bakoitzak, eta beste pertsona batekin topatzen zarenean, hau da, ogia erostea zoaz, ogia saldu dizun pertsona horri puntuazio bat jartzen diozu. Eta, noski gaur egungo Instagramaren antzekoa da, baina, edo TripAdvisor. Edo dena, gauza guzti hauek. Baina aurrez aurrekoa da. Hau da, zu pertsonali, hola bere begitara begira zaudela, ematen diozu puntuazio bat, eta agur, eta hala, beste gauza bat. Eta berak jasotzen du puntuazio hori? Bai. Dia telefonoak bezala, baina bakoitzak daka bat, eta bertan jartzen duzu puntuazio. Eta ikusten zoaz... berriro bueltatuko okindegi honetara. Bi bat jarri dit. Eta ikusten zoaz gora eta bera nola egiten duen zure puntuazioak. Hori da. Eta puntuazio honen arabera antolatzen da gizartea. Hau da, adibidez, badago, ez dakit nola esan, kontzertu bat. Baina, kontzertu honetara ezin zara sartu, ez baduzu adibidez, 8 puntuko puntuazioa. Bai, edo lan hontara, lan honetan ezin zara aritu puntuazioa ez bada, 6koa. Lehen esan duguna, ez? Gaur egun ere, Instagrameko follower kopurua begiratzen dela zenbait lanen kasuan. Aktore eta barretan, ez? Bai. Ez da guain urruti orduan? Eta egia esan, da, klase sozialen kritika, Instagramen eta horrelako sare sozialen kritika, eredu distopiko batean kokatuta, baina, hori, zuk esaten dezuna, ez da hain distopikoa, ez da hain urrunekoa, eta gurearekin, zerikusi pixkat, badu. Feel like I could jump right to the sky and just lose myself inside a dream. Eta pixo bat hola kokatu geha, ez? Zer den Black Mirror, zein den bere esentzia. Vale. Gaur, ez. Hori da Black Mirror. Bai. Eta... azken urte honetan zenbat aldiz errepikatu dugu realitateak aurre hartu dio fikzioari, bai. Eta gaina ez pandemia, eta gertatzen ari etxean ginenean argi pila bat agertzen ziela zeruan, eta ezak egia da, gogoan hori bai. Argi arraro batzuk. Soinu arraro batzuk. Gauza asko gertatu dira azken urte honetan. Honek denak badaka zerikusia nik gaur kontatuko dizuedanarekin. Gaur ikusi duzun albistearekin? Bai. Izan ere... Black Mirrorren denboraldi berria. Ez. Okerrago, esanet izugarria dela. Izugarria. Bai, beldur pixkat ematen du. Ematen du. Bai. Black Mirror ez dutela gehiago egingo. Ez, venga, kontatuko izue. Bai, izan. Kontua da, Amazonek bere langileen ongizatea zaintzeko planak beti ditu martxan. Amazonen lan egiten duten pertsona askok, esan dute ze ondo, egiten den lan hemen,
nire duintasuna hemen errespetatzen da, bueno, ez, badakigu ez dela horrela, langile asko kexatu dira, lan baldintza eta, bueno, egoera orokorrean oso kaskarak eskaintzen dituelako enpresak, baina noski hori enpresak, ez du ulertzen, ez du denik usten. Nola. Eta adibidez, orain atera dute programa berri bat, bueno, orain ez aurreko hilabetean, maiatzan, Working Well izenekoa, lana ongi egiten edo horrelako zeze. Eta bueno, programa honen helburua da langileen ongizatea bilatu eta horretan lan egitea. Eta horrela dio deskribapenak. Gure langileak Amazonen bihotza dira. Horregatik, segurtasuna oso garrantzitsua da egiten dugun guztian. Eta honetarako, osasun eta segurtasuna dituekin lan egiten dugu une oro. Langileen iradokizunak kontuan hartuta, etengabeko hobekuntza bilatzen dugu beraien ongizatean. Hori dio Amazonek. Hori da Working Wellen deskribapen edo aurkezpena. Benetan, oraingoan, teknika berri honekin, asmatu dute, baina betean. Asmatu dute Oporrak. Ez. Askoz, hobea. Kontziliazioa. Ez eta imaginatu. Ez da posible olako zerbait imaginatzea. Bale, venga, ze asmatu du Amazonek oraingoan. Deitzen da, Zenbuz edo Amazen. Hola, irakurri dut, bi modutan irakurri dut. Kabina hauek, dia kabina batzuk. Bai. Mindfulness eta relax kabinak dira. Zer uste dezue? Nola lotzen da langileen ongizatearekin? Pentsatu pixo bat, ze okurritze zaizue? Hor sartu eta lo egin. Hori da. Atxeden hartu edo ez dakit. Bueno, hortik dijoa. Kabina hauek lanean zaudenean, hau da, zure jardunaldian zaudela oso estresatuta bazaude, edo zure hori KitKat momentua erba duzu, oso ez zaudelako ongi lanean, momentu erabiltzeko dira. Bertan sartzen zara, meditazio, erlaxazio eta mindful bideoak ikusi eta entzungo dituzu, eta horrela, 5 minututan zure estresa lasaitu eta berriro lanean hasteko aukera izango duzu. Hau da, zuk estresa aukiko duzu, seguruna, baina baditugu hemen gauza asko egiteko, beraz sartu zaitez, egon zaite 5 minutu, egintzazu negar eta etorri zaitez berriro. Eremu hau, Amazonen arabera, eremu lasaia da, eta jendeak osasun mental eta ongizate emozionala zaindu alizateko jarri dituzte martxan. Wow. Bai, noski. Baina hau da, helburua da, zuk ekoizten jarraitu. Noski. Ikusi ditut txio batzuk oso garagare. Eta seguraski denbora ere kalkulatua da, neurtu egon. Noski, okiko dituzu. Eukiko du horre. Hori da, bai. Txartentzua. Ikusi ditut txio batzuk eta bat mesez komentatu behar dugu, izan delako txioa zen, langilea, ama, zegaizkin nagon, estresatuan nago, behar ditut oporrak, behar dut psikologora jun, behar dut, gauza normalak, ez da? Eta Amazon, 2 puntu, negar egitera, negartegira. Eta gero zegoen argazki bat Amazen edo Zenbuz hauena, eta jartzen zuen nola sarrera bezala negartegia hau da. Eta beraz hori egin dute Amazonekoek, negarrin berba ezo sartu hor, 5 minutu negarrin, eta etorri berriro lanea. Baina, okerrena ez da hori. Da, hasi naizela bilatzen horrelako gauzak, gure bizitzan egunerokotasunean edo aurki ditzakegun gauzak, eta askok ematen dute Black Mirrorretik ateratako teknikak, tresnak, asmakizunak, eta hauek benetan izugarriak dira. Benetan fikzio batean bizi garelako. Baina bai, ez dakit da esan. Matrixean. Bai, Black Mirrorren. Ja, eske Matrix zutzako zarra da referentzia bai. Bai, bueno, SRG ez hautzen zuen. Bueno, bazekin dantza. Matrix netzako zarra da, orduan pentsatzen duzutzeko ere. Niretzat ere zarra da, bai. Oso ondo. Baina, ze gauza daude gure egunerokotasunean, Black Mirror telesaietik ateratakoak diruditenak. Komentatu dugu The Entire History of You atala, Black Mirrorrekoa, lentilla batzuk txip batekin, eta bueno, ongi etorri 21. mendera, lentilla grabatzaileak martxan dira.
2016an Samsung enpresak lentilla grabatzaile batzuetan lanari zela jakin genuen, eta bueno, lentilla hau dira smart lentilla batzuk, eta daukate erantsitako kamera bat. Honekin errealitatea areagotuko irudiak lortuko lituzkete lentilla horren bidez, baina ez hori bakarrik, gainera datuak, gure datuak, ez dakit ze rekorrido egin dugun, noragoa zen, nun egiten dugun lan, eta ze mugimendu egiten ditugun ere, bilduko lituzke, lentilla erabiltzen ditugunak, behintzat. Gainera, telefono mobila gure begietan, hau da, lentilla hoien bidez ikusteko aukera eukiko genuke, ikusten duguna pantalla batera eramateko aukera eukiko genuke, edota argazkiak gure begiekin ateratzeko aukera eukiko genuke. Hau da, ideia horrela ateratzen 2016an, baina etzan gehiago jakin, ze patenteak eta ezakize horrelako gauzak ere oso Black Mirror izaten dira. Nik lentilla jarrita dauzkat, agian bideoa grabatzen ari naiz oraintxe bertan eta argazkiak ateratzen. Wow. Hori 2016an ateratzen albiste bat izan zen, baina jakina zen ere Sony eta Google enpresak ere horrelakotan lanean hasiak zirela, baina okerrena da, jakina izan dugunez, gaur egun, Silicon Valleyko enpresa bat ere smart lentillak sortzen ari dela, ja dagoeneko badaudela prototipo antzeko batzuk, eta hauek eragiketa digitalak, korreo elektronikoa ikustea adibidez, mapa kontsultatea, iristen txaleko batera, ez dakizu nora joan, leheno galdetu itentzan, edo mapa batera maten zenun, orain erabiltzen dugu mugikorra, eta interneta, orain ja, begitan, ez duzu mugikorra ere behar, begitan ikus dezakezun mapa hori, baina baita ere ikusmena hobe dezaketela ziurtatu zuten aurkeztu zutenean hau. Hori nahi dut nik. Ez dakigu nola funtzionatzen duen, ze gaina etzan oso ulerkorra, oso zientifikoa baitzen azalpena, eta kuriosoa da, ze bateria, hau digitala da, honek behar du elektronikoa da, eta behar du bateria, orduan, bateria erantxita dauka, hau da, lentillak badu, ez dakit nola esan, loditasun apur bat, bateria ere hor dagolako. Eta, egun osoa irauten dute, eta gaina gero, kargaditzakezu etxean, Kutxatxoan sartuta? Hori da, nola dia, hori da, zeak, aurikular, inalambriko hauek, olako batzuk balia bezala, zure bizitza gordetzen duten bi lentillatxo, kajitan gorde, kargatu, eta horrengo egunean berriro. Neri etorri zaidan abantaila txiki bakarra izan da, orain esaten dute ez, mobilera demora guztin begiratzen egian ez, lepoko arazoak eta gero eskukoak, hori ez dugu eukiko ze zuzenan dana aurrez ikusten. Dana begian. Baina ze, nahi itzaizkitolako bate gustatzen, Pentsatu bidatzen zoazela eta begietan gauzak dauzkazula eta... Ze politia zen, leku batea iritsitan horbaiti galdetzea. Aizu barkatu, okindegira joteko zein behar dut. Eta gainera zen zu lodigok diala? Ze guztatzen. Deserosoa, ez. Bueno, aber hurrengoa gustatzen zaizuen. Venga, hurrengoak da beldurgarria cringe zentzu guztietan. Eterni.me eternitatea dolakon bat. Bai? Oso ondo. Da proiektu bat. Iezkortasuna? Hori. Bai, gutxi gora bera. Hau ere Black Mirrorreko atal batean agertzen da. Eta, bueno, proiektu honek iten duna da, pertsonen datuak jaso, biziri gauden bitartean, gure datu guztiak jaso ditu, pertsonalak, profesionalak, ingurukoak, eta denak jaso iten ditu. Eta hiltzen garenean, sortzen du kontzientzia virtual bat. Hau da, datu guzti horiekin identifikatzen du nola izango litzake gure izaera, eta datu guzti hauekin sortzen du gure, ez dakit nola esan, orain arte arima eta gorpu, arima bat izango balitz bezala gure izaera bat digitala, baina hori ez da dena. Datu hauekin ere 3 dimentsiotako aurpegia ere eraiki daiteke, eta gure ahotsa ere simula daiteke. Beraz, gu hiltzen garenean,
gurekin, iaia zuzenean hitz egitea bezala izango balitz, izango litzateke. Bai, hori da. Gainera idea pentsatzen ja gorputz osoa eratzea. Hau da, pertsona bat hilik dago, baina ileskortasuna oraindik ez da lortu. Bueno, ez dakigu agian Walt Disneyek lortu zuen. Baina guk ez dakigu. Eta hau da, ez dakit, alternatiba digitala. Nik gauza bakarra esangoet. Kim Kardashianen aita, dela urte batzuk hiltzen, minbiziaz jota Robert Kardashian. Eta lehengo urtean Kim Kardashianen urtebetetzegunean, Kim Kardashianen senarra Kanye Westek oparitu zion bere aitaren holograma bat. Zan gorputza, dena aurpegia, dena argazkien bitartez egindakoa, eta zen holograma bat, Kimi mezu bat ematen ziona. Zan, balabari, mezua esanez, oso arronago zutaz, hil nintzenetik hau eta hau egin dezu, bere hotxarekin. Beste bideoetatik lortuta, modifikatuta, eta bere hotxarekin, eta holograma bat egin zion. Dibortziatu egin dira. Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us. Bueno, ez da dena txarra izango. Ara, ez da dena txarra izango. Hirugarren ez da esan, asmakizuna edo proiektua edo... Xelebrekeria. Bai, erle artifizialak. Ara? Bueno, a ver, hemen ja urte askotan daramate gai honetan adituak direnak, gu jakinaren gainean jartzen, esanez, erleak desagertzen badira arazoak eukiko ditugu. Ja ez gure nahi eta desio ezakit esan superficialak asetzeko, ez, bizitzeko. Arazoak egongo dira. Baina, bueno, gizartea badakigu nolakoa den gaur egun, eta erleak desagertzearen arriskua ingurumenaren erronketako bat da, eta konponbidea izango ditzake, igual ingurumena gehiago zaintzea. Ez, Black Mirrorretaz ari gara. Zein dira konponbidea? Erle artifizialak. Badago ideia bat, hau ere, Black Mirrorren. Black Mirror izan daiteke Los Simpson berria. Bai. Ze The Simpsonsen gertatzen den guztia gero esaten dute egi bihurtzen dela. Kontuz Black Mirrorrekin. Black Mirrorren dira robot txikiak erle formarekin eta kamera ere badute eta polinizatzeko prozesua betetzeko gai dira. Eta hori bada ideia bat, ja zientzialari asko kontsideratzen hasi direnak. Baina, hori da prozesuan dagoen ideia bat. Bitartean, sortu dute dagoeneko, kamera txiki bat, oso txikia, nanoa. Eta horrela, erleek eraman dezakete kamera hori, ezakit nola esan, datuak bil daitezke, mugimenduak ikus daitezke, datu bilatkatu daitezke, datu zehatzagoetan bilatkatu daitezke erleen polinizazio prozesuak eta hori, kamera hauen bitartez, eta horrekin, agian prozesu hauek babesteko edo izango litzateke kamera hauen funtsa, hori izango litzateke edo hori diote. Ezakigu, gero zegertatuko den, edota ez diren kamerak eramaten dituzten erleak, baizik eta erle artifizialak dagoeneko. Hori orengoz ez dugu jakingo, baina helburua ez da hain psikodelikoa. Tristea da. Baina ze arriskutsua, ez? Erle tamainako kamera bat, ez dakit, esan dezutena ez dela txarra, baina nintzen pentsatzen aldageletan, zuetzera kontuatzen, eta hortxe dabil erle itxurako kamera bat, edo... Nik horregatik esan dut, funtsa berez esaten dutena, ez dela polinizazio prozesua bestea, baino. Ez dia egiten dute? Hainbesterako ez ditema nahizu. Mira ez garrantzitsua, ezakit? Bai. Galdetuko diet, deituko diet, gero, saia bukatzen eta galdetuko diet. Perfecto.
Bueno, eta azkena, zenbat gustatzen zaigun guri jostailu sexualak, sexualitatea, Bai. eta relako. Hemen aritu ginen Idoia Sánchezekin nola masturbadorei buruz, masturbatzaile inguruan, eta nola etzaien kontsoladore deitu behar, eta... Hori da. Ba, egia esan puri-purian dagoen gaia da, sexualitatea, bueno, lehen baino modu askeagoan jorratzen dugun gaia da, baina garai honetan gehitu zaio iraultza digital eta artifiziala gai honi. Robot sexualak. Robot sexualak gero eta ohikoagoak dira, leno esaten zuten, bueno, existitu izan dira beti, ezakite, panpinak eta ezakitze, eta bueno, gerora jostailuetara pasa ginen, gara biak uztartzen dira, bueno, eta orain, daude robot sexualak. Robot sexualak dira, ja adimen artifizial bat eraman dezaketen gailu batzuk, independentzia eta autonomia handiagoa daukatenak, eta hasi dira egiten gauza nahiko, ez dakit nola esan, realistak, beldurgarriak, profesionalak, ez dakit nola esaten den, horrelako zerbait nola deskribatzen den, baina garatzen ari dira eta geroz eta punta-puntakoagoak dira. Adimen artifizialarekin gertatzen den guztia bezala, berritasuna non, arriskua bertan. Esaten dutenez, eta hainbat zientzialari hasi dira honetaz pixkat arduratzen eta berri ematen, robot hauek jakeatzea oso erraza omen da, mobila edo ordenagailua baino errazagoa. Benetan? Baldin badakizu, nik nire kontraseinak ahaztu egiten zaizkidala, nik enuke jakingo egiten. Baina esaten dutenez, hori da arazoa, oso errazak direla jakeatzeko. Honekin ze gertatzen da, badaude zibergaizkile batzuk, eta, bueno, deep weban ibiltzen diren hainbat pertsona arriskutsu edo botak edo horrelakoak, nahi izan ez gero, aldituzte programatu robot hauek edo, robot hauek, eta jakeatuta programatu, bir programatu barkatu, eta sorditzakete arma batzuk, hau da, programatu robot bat erabiliko duen pertsonari min emateko, pertsona hori hiltzeko, dena plazera ematea baino ez den guzti hori egiteko. Eta hori da arazoa robot sexualekin. Gero robota ezin dezuk hartzen lan sartu. Ez. Claro. Eta hori bada, azken urteetan egon den, adimen artifizialarekin egon den eztabaida nagusia hori izan da, adimen artifiziala noraino, nun dauden mugak, nun ez, nun autonomia, nun baldintzak, baina egia esan, sorpresa, kezkagarri izango litzake zure robot sexualak, batean, ez dakit, plazera sentiara zen ari zaizu, eta batean, eta hau ez da zure sexu kidearekin gertatzen zaizula igual aserretu zarete eta bueno, bukatzen da hor, ez? Hau, unai elordirik galdetu behar diogu, beak adimen artifiziala azaldu zigun saio honetan, ni Beyoncé bihurtu ninduen, eta ea berak badakin ze gertatzen den gai honekin. Bai. Gai hau eta daude benetan, zenbat gauza dauden Black Mirrorretik atera eta ematen dutena, diruditenak, eta ez direnak gure telefono ondara mazkigunak. Hori, gure errealitatea nahiko arraroa dela. Bai, eta fikzioari agian aurre hartu dio, dagoeneko. Bai. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance.
Ba, eskerrik asko, Amaia Arresende iluz gai hau Maiaren gainean jartzagatik, kezkatuta joango gara orain. Hori esan, no? Benetan eskerrak emango dizkiazu. Eskerrak abixatzeagatik, kaletik agian... Erretxo bat ikusten, Bueno, bai, edo robotak ikusten baditu, eta esan dut, epa, sexu gozez datorra, kontuz. Horregatik eskerrak. Eskerrak asko. Baina aurrera jarraitu behar dugu. Oraintxe gatoz. Teia Fabrika, Donostiako Egia auzoan gaude. Proiektu eraldatzaileak garatzeko espazioa, elkargunea, tresna gara, kolektibo eta pertsonei zuzendutakoa. Gure areto multifuntzionalak, bileragelak, bulegoak eta coworkinga zuen proiektuen zerbitzura daude. Elkarlanean sinesten duen komunitatea gara. Zatozte gure teiatupera. Harremanetarako irubebikoitza teiafabrika.eus. Nintzen pentsatzen, badakizu robotek zer ez duten? Zer? Adimen emozionala. Aixe. Beraz, iraultza egin duzun robot sexual bat balin bazara, adi entzun, ze agian interesatuko zaizu, aurkeztera gatozena. Apuntatu. Adimen emozionala hezkuntzan, edukando la emozionek sortu duen formakuntza. Bosgarren urtez, Dona Peianiz Nietok formakuntza hau antolatu du, haurretan erabeen nola deskribatu dezakegu. Adimen emozionalaren bidelagun izan nahi dutenentzat. Esan bezala, bosgarren urtea da, baino aurten, aurreko urtean bezala aldaketa txiki bat edukiko du. Izan ere aurten online izango da. Bai, Goiuri, dena azaldu duzu? Dena ez eta azaldu. Ez eta azaldu adibidez. Zenbat ordu izango dire. Venga, nik azalduko dut. Venga. Ba, izango dira, 100 ordu online formakuntzak, esan dugun bezala, dira klase teoriko praktikoak, baina ez bakarrik klaseak, tutoretzak ere egongo dira, eta horrez gain ere lortuko duzu, eskuragarri izango duzu, material asko, dokumentu formatuan, bideo formatuan, artikulutan, liburutan edo beste dozein motatako bibliografian. Hau da, benetan, ez direla 100 ordu bakarrik, baizik eta tresna ugari zuretzat betirako. Baina, hau dena, da ikasteko, irakasteko, baina desikasteko ere bada. Hoi da. Hausnarketarako ere bada. Zure adimen emozionalaren garapen osoa eta sakona lortu nahi balin baduzu, emozioen ezagupena eta kudeak eta landu nahi balin badituzu, jarrera ezberdinen atzean dauden emozio, beldur eta sinismenak ulertu nahi balin badituzu, eta bereziki aurre eta nerabeen emozioak ulertu nahi balin badituzu, oso interesgarria da formakuntza hau. Aipatu dugu aurre eta nerabeen bizi, Jesus, bidelagun emozionala izateko prestatuko zaituela formakuntza honek, beraz, bereziki interesgarria, irakaslea bazara, begiralea bazara, gurasoa, aiton amonak, zaintzak geroz eta gehiago daude beraien eskuetan, anaia arreba, ezitzaile, mediku, okina denentzat norkeztu inguruan aurre edo nerabe bat. Beraz, oso interesgarria benetan guztiontzat, eta denok egingo bagenu, eta denok gure emozioekin erlazio osasuntxuago bat edukiko bagenu, ziur mundu askoz politiagoa izango litzakela. Beraz, izan emateko zer egin behar duzu. Sartu irubebikoitza
www.educandolemoción.com elbidera, eta hor daukazute informazio eta izen emateko txantilloia, edo bestela, galderarik balin baduzu, sartu sare sozialetan eta kuskuseatu abildu Educando la Emoción kontua, hor badago adibidez Instagramen, eta bertan informazio gehiago ikusiko duzue, edo bestela, bidali email bat info@educandolaemoción.com elbidera, eta bertan, donak ziur zuen galdera guztiak erantzungo dituela. Esan bezala, adimen emozionala hezkuntzan, Educando la Emozionen formakuntza. Gramofonoa. Istitzu pinatxorekin. Inspirazioa existitzen da bai, bino lanean arrautu behartzatu. Pablo Picasso. I'm gonna fix this world today because I know what's missing. Then he wrote his Laudoriorik handiena edo lausengatzeko modurik zintzoena imitazioa dela erraten dute. Eta naiz eta disiplina artistikoen barrenean musikariak beren sormenagatik errespetatuak izan, gremio honek bereziki kopia edo plagioarekin lotutako salaketa haunitz bizitu ditu. With just 100 pounds of clay, he made my life worth living. Izan ere, disketxe handiek beren baliabide guziak lanean jartzen dituzte mundu osoko abestien arteko antzekotasunak arrautzeko, ordain sari handien eizan. For the arms that are holding me tight, and he did it all with just Egileen eskubideen inguruko borroka eguneroko ogia da musikaren industrian. Plagioa dela, abestien okerreko erabilera, kantuen jabetzak edo lapurretak, kontratuak, esklusibotasuna, ameka izan dire egile eskubideen defentsan aguzitegietan bukatu duten musikariak. should do to make a living dream like you. He wrote Jakina egile eskubideen borroka hoietako haunitz, zigor ekonomiko handiekin bukatu izan dire, edo kasu batzuetan abestiak edo albumak debekatzea ere ekarri dute. Gaurko saioan auzitegietan barrena ibiliko gara, bertan gertatutakoak kontatzeko. Jada entzun gai duzue gramofonoaren azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta uste dut orain oianak proposamen bat egin behar digula. Bai, asteburuko agenda egiterakoan konturatu naiz jaialdi pila bat zeudela, eta hoietako bat da Pasaiako Dantza Festivala. Eta orduan polita irutu zait, bertako antolatzailetako bat den pertsonarekin hitz egitea. Jaialdi hau asteburu honetan ospatuko da, esan bezala, gaur hasi, ekainaren 10-tik 13-ra, igandera arte, eta 12 dantzalan aurkeztuka dira. Aurtengoa 3. edizioa da. Eta jaialdia Ahatik dantzataldeak eta Pasaiko udalak elkarlanean antolatzen dute, eta gaur Ahatiken zuzendaria den
Aiert Beobide gainarekin hitz egiteko aukera izango dugu eta berak kontatuko dizkigu pixka bat gehiago jaialdi honen barruko kontutxoak. Arratsaldeon Aiert? Kaixo, arratsaldeon, ni esker. Zer moduz? Oso, no? Bueno, ya gogoekin, ya. Bai, baina... Justo dena martxan hasiko den momentua. Bueno, ya dena dago prest, baina orain hasiko da benetan ja egitarauaren, bueno, gauza guztiak, eta, bueno, ja, gogoekin egia esan martxan jartzeko dena. Bai, arratsaldeon eta eskerrik asko justu gaur bosterdietan duzu, ez da, lehenengo ekintza, tailerra esango nuke. Hori da, tailerratekin hasten gara, antza komunitatearen tailerra, eta horregoen esaten dugun bezala, edon hori guztieri irekitako tailerra, eta aurre ezagutari izan behar gabe, eta pixera, bueno, urbiltzeko dantza jende guztiari, izango da tailerra bat, eta gero ja, zazpiterritzen egiten dugu lehenengo emanaldi hirukoitza dela, direlako hiru sortzaile, gaur egiten dugu, bueno, sortzaile berrien gunea edo eguna edo egin du sortu dugu guk ere aurten, eta bertan ditugu hiru pieza, Xian Martinez sortzailearena, Nerea Gurrutxaga eta Diana Bezra, eta Koabalun konpainia nafarrarena. Bueno, hiru pieza sortzaile berrienak, eta oso interesgarria hiruak, eta ordu bete inguruko emanaldia osatuko dutena. Nerea eta Oiana hemen izan genituen, elkarrizketa batean, orain dela denboratxo bat. Eta aipatu duzuzuk Aiert, tailerra, edon hori zuzendutakoa, gero emanaldia, nola sortu zen? Hori da jaialdi honen helburua pixka dantza jendeari hurbildu taldi berean emanaldiak eskaintzea? Nola sortu zen? Bai, nahi genuena benetan zen dantza herritarrengan hurbildu eta gerturatu eta sentitu zezaten dantza ere, beraien bizitzako parte izan daitekeela, bai praktikaz, edo bai ikusle bezala, edo, bueno, amodu ezberdinetara dantza bizitzeko aukera dagoenez, gure helburua zeatek izan zen hori, nolabait hurbildu eta jarri herriko plazan, erein erdigunean, haien bizitzako joan etorria gertatzen dien toki horretan, dantza emanaldi bat jarri, zer erantzun zuen, zer gertatzen zen, ez? Eta, denengo edizioa izan zen, sekulako arrakastak, ontan bezala eguraldia lagun izan genuen, eta eguraldi honarekin badena, hobeto hartu ez ikusten dugu, eta esan izan zen erizugarrizko arrakasta, bai? Eta, bueno, orduan bere alaudalak eta biok elkarrekin, honek jarraipen bat behar duela, eta horra jarretzen dugu, urtero gauza txikiak aldatzen, sartzen, aurten adibidez ikastetxeetan egin dugu lan handi bat, denekielako, nolabait COVID-aren mugek, ere, jaialdiaren, filosofia, pixka bat, lotu egingo dute, eta ez dugu guztiko egiten nahiko genuen bezala, baina baina genuen gazteetara iritsi. Eta egin dugu, pasaian, ditugun 3 ikastetxeetan, 8 lerro, 120 bat ikaslerekin egin ditugu jarduerak, egiten genuen, guizamo 8 territan bertan plantatu, eta organizaren karne bereekin lanean egon, dantzaren inguruan, nola edozein mugimendu bihur dezakegun dantza, eta nola egiten gaitun dantzako zaharazi. Eta bueno, hori izan da pixkat festivalaren alboko lan paraleloa izan dena bezala, oso interesgarria, eta ez aurten egin egun interesgarria. Aha, eta okerrezpanago Iker Murilloren eskolako ikasleek erakustaldia egingo dute, eta aipatu dituzun ikasle hauek ere erakustaldia egiteko asmoa dute, edo ez lan hori izan da beste alde batekoa, esan duzu bezala? Izan da beste alde batekoa, izan da sensibilizazio jarduera batzuk bezala. Hor badira, gertatu behar dut bezala, bat ziren ikasleak, baita Iker Murillo estudio bat, beste estudio bat izan aritzen direnak, eta bat zuten agia dantzaren ezagutza, urbil bizi direnak, baina beste batzuk oso arroz, eta ia beldurrez edo kontra, dantza hitza bera aipatzen genienean. Orduan lana zan gehiago, normalizatu pixka bat dantza, kentze estigmak eta ulertzea beraiek ere dantza ez dela dena izan berrak ziditzioa, izan daitekela etxean musikarekin dantzatu eta gozatu eta gorputan plazerra hori sentiarazte, hori dia dantza dela, ez hori nahi genioen pixkate adierazi. Eta bueno, hauek Iker Murillo aipatu duzuna estudio 24, bazuten garaia zehiaz ezin izan zuten parte hartu, eta aurten dengo gunean egin genuen agerraldian prentxan bere egizatzen zuten gogo handia duzkago, baina gogo gehiago dituzte umeek jantziak jarri, zapatilla jantzi, eta egiten duten hori ikasi dutera 2 urteetan, ez dutena erakutsi, erakustea beraien gurasoei, ez? Hori da, ilusio horrek, betetzen du ez, egiten dugun lanan, pentsu ematen diela gauzei, eta horrelako gautza txikiek, benetan, zentzu ematen diete. Eta bertaratu nahi dugunok, zer egin behar dugu? Bertara joan eta eseri, edo badago hola protokoloren bat, edo nola izango da? Nahi genuke horrein erraza izatea, nahi genuke
Hori da gure filosofia, jarri planta herrian eta espero duzuenari harrapatu. Baina zoritxarrez nahiz eta aurten bai kalera ateratzeko aukera izan dugun eta bustu egin dugu kaleagatik berriro, baina, betiko, egungo egoera behartuta, baldintzak bete behar ditugu, espazio guztiak perimetroak itxitak egongo dira, eserlekoak dira, eta noski konbidapenak hartu behartu dira aurre, bai? Gaur ja, 5:00 iriki dugu hemen takila, hemen Ibai Otozabalgunean jarri dugu takila berezi bat, eta hor da ia jendea tantaka, lehen begira nagoela badago lerrotxiki bat, hor dira, hartzen sarrerak eta egiten duguna, alik eta gehien zabaldu nahi ditugu sarrerak, horregatik ez dugu egin internetez, egiaz izan zen gure lehenengo COVID jaialdia, eta doain eta internetez, badauka alderdi bat oso arriskutsua, gero planez aldatzen badut, ez noa, eta gertatu zitzaigun, egun batean gomiapen guztia bukatu eta gero emanari egunean 30 leku libre egon. Eta horrek sortu zigun amorruak, erabaki genuen sistema hori, ez dela ona, o ez dela beitza gune genuna. Eta orduan egin dugu, egunero jartzen dugu 5 takila eta egun horretarako emanaldi guztietarako hartu daitezke sarrerak. Horrela badakigu hemen dagoela, etorri nahi badu hemen dago, eta esan nahi du joango dela emanaldira, eta pixka bat, ea nola funtzionatzen duen, ezakit guk benetan ez dugu nahi ez sarrerarik, ez konbiapenik, ez ezar jarri beharra, baino, bilatzen goaz formula egokia, egoerara egokituta. Bai. Oso ondo dago informazio hori jakitea, zenik larumatean hurbiltzeko asmoa nuen, eta enekin nola inbehartzen sarrerena, beraz ja badakit, handik pasaian egon bardu dala arratsaldean, ja. Goiz. Hori da, 5 aldera etortzen zeate, eguraldi honarekin hemen badago Ibai Oton bertan terraza eder bat, edo beste leku ederratzok ezagutzen dugu herria, gainera Pasaia ez da oso herri turistikoa, normala jende asko mugitzen da, gauzak egitea, baina ez da norret kafe bat etortzeko lekua izaten normalean, baina badaude tokiak hemen egoteko gustora, hemen erreka ondoko alde berri guztia oso leku atsegina da, eta gonbidatziz, piskalenago etorri, kafe bat hartu, eta gero, horla baduzue ziurtatzen zeate, larun batean esaterako, skate parkean ikusiko duzuela gorpuztu laburra, edo agarreroren lana, eta gero dituzuela biestrenale, eta ez edo nolako biestrenale, dago proiektu larruaren muda, eta Noemi Bianaren lan berria, Noemi Biana herritarra ere, kusten ilusio egiten digula, mehaktzatetu betera, aldi baten ondoren oso posti dago, sorkuntza berrarteaz, eta non eta herrian, eta familia eta lagun artean, así que egun berezia larumata. Nik argi neukan jungo nintzela, baina zuen ondoren argiago, eta gaino oso hain diazu. Oso interesgarria, badugu ere Iker Murilloren erakustaldia, baina hor, aztu zeitezte gonbidapenak lortzeari, nola ez utzi diegu estudioak berak kudeatu ditzala sarrerak, nahiko saltzatzuten, eta alik eta era demokratikoenean banatzeko gonbidapenak obenatzen beraiek banatzea gurasoka, ikasleka, eta horko gonbidapenak denak banatuta daude, nio beste guztietarako eta animatzen dugu etortzea, eta talde poliba pasatzea dantzaren inguruan Pasaian. Oso ondo aiert. Mila esker, olakoak ospatzeagatik eta guretzako tartetxo hau hartzeagatik, eta beste batean izango dugu kafe bat, ola lasa. Aurrez aurre, oixe. Oso ondo, hori gustuko. Oso ondo jundadilla dena. Eskerrik asko. Agur. You gotta make a decision. Leave tonight or live and die this way. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Pull me close, try and understand. Desire is hunger, is the fire I breathe.
Baina, Oiana, plan gehiago badazka, ez da? Bai, beste jaialdi bat ere badago eta oraingoan Gasteizen. Gero aukeratzeko arazoak. Bai, gu proposamenak ite jugu, gero agenda hor ja kuadratu behar da, puzlea osatu behar da. Gasteizen kalde arte, 2021 jaialdia ospatuko da, 15. Gasteizko kaleko arten nazioarteko erakustaldia da, eta Gasteizko 10 txoko ezberdinetan kalean egingo dira, antzerki, zirko, dantza, musika, ostiral, larumat eta igandean. Ekitaldi mordoa dago, beraz guk ez ditugu aipatuko asko. Ezin dugu. Ostiralean atxaleko 6etan hasi eta 9 arte, 1000 aukera. Larumatean goizetik hasi eta eguerditik, 12etatik 9 arte ere ekitaldi mordoa. Eta igandean berriz, 11:30 barratxaleko 8:30 arte. Eta konpainiak Euskal Herrikoak, Katalunikoak, Valentzikoak, Frantzia, Txile, konpainia asko. Euskaraz agian antzerkian ez dago lan asko, baina Euskal Herriko konpainia asko daude, bai, batzuk gazteleraz egiten dutenak eta edo beste batzuk dantza egiten dutenak. Adibidez, Ikaren tombola antzezlana egongo da ikusgai, Tioteronen semeak ere arituko dira, oraintxe aiertek Pasaian esan du muda egongo dela, Larrua proiektuaren muda, eta Gasteizen egongo dira ostiral eta igandean, eta Pasaian justu larun batean. Markeline ere egongo da, Jose Uruñuela Udal Dantza Kontserbatorioa, Gasteizkoa, Trapuzarra, orduan aukera mordoa kalean, aiertek esan duen bezala badirudi eguraldi ona izango dugula asteburuan, beraz kalean ere horrelako ekitaldiak edo ikusteko aukera ezin hobea. Baina gauza gehiago badaude. Eta hauek jagian antzokietan, gehiago ospatuko direnak. Egia da ikusten dela, uda giroa dagoenean, kaleak bizitzen hasten gehala pixka gehixo, baina antzokietan ere badaude. Emanaldiak gaur, osteguna, ekainaren 10, Gu Primer egongo da Donostiako Antzokizarrean, eta baita bihar ostirala ere, arratsaleko 7etan. Hauek ere Donostian dagoeneko egonak ziren, aipatu genuen bere garaian, baina berriz ere bueltatuko dira. Eta estreinaldi bat, dantza ikuskizun baten estreinaldia Bilborroken, Natura 2021 lana. Jon Estalak zuzendu du, Node konpainiakoak, eta dantzaria da Paula Parra. Dantza, performansa, ikusentzunezko pieza bat da, eta ahalduntzearen aldeko oda bat. Wow. Dantzari honek izugarrizko indarra du, izugarrizko presentzia du berak bakarrik, eta gaina emakume bezala ahalduntzearen irudi hori uste dut oso ondo interpretatuko duela. Eta emanaldi hau sartzen da BLV Art jaialdiaren baitan. Eta jaialdi hau ere ekainaren 3 hasi zan ospatzen, baina igandera arte ospatuko da. Eta aurten erdigunean daukate dantza. Ikuskizunak leku ezberdinetan dira, kalean ere asko, baina hau Bilborroken izango da. Eta beste gainontzekoa batez ere Aldezarrean, Bilboko Aldezarrean. Beraz hemen beste jaialdi bat Bilbokoentzat. Ostiraleako proposamenak. Jarraitu, barkatu. Emozionatu naiz musikarekin, emozionatu naiz. Good vibes musika guztia. Bai, aipatu dugu sarreran maite dutean gaur musikarekin gabiltzala topera, eta baina barkatu Oiana, jarraitu. Mira, bi bakarrizketa biharko proposamenetan. Bikote bila, zenbat komeri. Esango nuke. Bai, nik ere esango nuke. Heavy pumpkin pie, chocolate candy, Jesus Christ, ain't nothing please me more than you. Sekretua esango digute? Joan gaitezke eta kasualioko digu edo, euskalo. Joan gaitezke, Ez da blantxarra, ez, justu ibiliko geha gianen, bihar da txaleko 7etan, Basaurin, justu xamar, eta Alazne Etxebarria da protagonista, eta berak egingo du bakarrizketa hau. Eta beste bakarrizketa bat, Urbilxio, Usurbilen, ekainaren 11tik uztailaren 14, kulturbira ospatuko da Usurbilen, ekitaldi ezberdinekin, eta horren baitan, bihar ostirala txaleko 8etan, Antion Telleria egongo da, Nekatutak lana eskaintzen. Nik ikusi du dagoeneko. Nik oraindik ere ez. Baina gu larun batean libre xogo gaude. Bai. Ez dugu bigarren kafea egiten larun batetan, beraz, zer egin dezakegu? Bueno, adibidez, hurbildu gaitezke Durangora.
Karrikan, Durangoko Karrika antzerki taldeak eskainiko du Karrikan lana, eta gainera hemen izan genuen Patricia Urrutia Porno versus Afroditako zuzendari eta aktoretako bat, eta bera ari da konpainia honen zuzendaritzan aurten, eta bere lana izango da, eta humorez betetako lana. Berak aipatu zikun umorea beretzat oso garrantzitsua zela, eta ikuskizun hontan ere umorea ibiliko da hor dantzan. Futbolistok. Gara? Nik hau ikusit. Gara? Mira, bakitzak bat, nik ere ez. Leidorrera dator, Tolosara, Leister. Egia da, Leister. Bai. Futbolistok San Agustingo kulturgunean izango da larun batean atxaldeko 7:00 eta Zaldibarrien berriz igandean ordu berean. Eta dantza ikuskizun bat, Háblame Cuerpo, Bilboko La Fundizionen atxaldeko 7:00. Nazaro Diaze 2016an hasitako lan baten amaiera da, eta Pepe Estaliu artista kordobartarren lana hartzen du oinarri, gorputz, hizkuntza eta lurraldearen inguruko hausnarketa bat eginez. Plan oso interesgarriak larun baterako, baina justu oraintxe bertan idatzi digute, ez da arte estenikoa. Kontzertu baten proposamenarekin, bigarren kafeko Instagramera mezu bat bidali digute, oraintxe. Eta ze kontzertu da? Ekainak 12, larun bata. 6:00, Añorgako Antxona Iestaran kulturetxean, Joseba Irazoki eta Abere. Beraz, agian interesatzen zaizue, eta bota egingo dugu, eta izu hemendik eskerrik asko Añorgako kulturako Instagramari guri mezua helarazteagatik. Jakina, bai. Eta olakoak bidali, guk gero hemendik bidalditzakegu eta jende anima dezakegu, beraz. Bai, ondo dago jakitia. Horixe. Eta larun batekoak esan da? Igandea. Iganderako proposamena dantza ikuskizuna, gauekoak musike barrin, arratsaldeko 7:00. Eta horra ez gain, esan bezala, Pasaiako dantza jaialdia festivala daukagu asteburu osoan zehar, Gasteizen 1000 aukera, Bilbon ere badaukazue, eta beste hainbat lekutan beraz, planak mordoa. Ze ona, eskerrik asko Iana. Home is wherever I'm with you. Home. Yes, I am home. Home is when I'm alone with you. And I say my heart gets slow. I get up my heart and fly. Most of wanna go Eta agenda errepasatuta, gauza bat kontatu behar dizuet. Ui. Beste sekretu da. Beste sekretu da. Pila dauzkat. Baina lehenengo, abestia bat zagutzen duzu. There's no combination of words I could put on the back of a postcard. No song that I could sing. Hau, Jack Johnson da. Eta abesti honek Better Together izena du. Bai. Zesan nahi du horrek? Hobeto elkarrekin. Hobeto elkarrekin horregatik, gaur iragarri behar dugu, irailean bueltan izango garela! Knock so hard. It's not always easy and sometimes life can be deceiving. I'll tell you one thing, it's always better when we're together. It's always better when we're together. Yeah. Jack Johnsonek dio dena dela hobea elkarrekin gaudenean, eta guk behintzat hori sentitzen dugu. Oso gustora egiten dugu saioa astelenetik ostiralera, 4:00 6:00 naiz irratian, eta uste dugu gure entzuleak ere gustora egoten direla, edo hori esaten diguzue txatean idazten diguzunean, edo mezuak bidaltzen dizkigute Instagram eta gure Twitter eta gure Facebook elbidera eta gure WhatsApp zenbakira, eta aizu oso mezu politak iristen dira, eta gu oso pozik eta oso arro gaude. Baino udara dator, eta nik uste dut deskantxo txiki bat merezi dugula. Guk ez daukagu hemen Amazonen negar egiteko etxola, beraz ez dakit, formatu tradizionalera jo dugu, eta oporrak hartuko ditugu. Nik nahiago, tradizional hori. Baiet, hobea delako, ez da? Eta oporrak ekainaren 25 hartuko ditugu.
Ekainaren Bi hogeita astentxo bakarrik. Hoi da. Ekainak 25 ostirala izango da. Bai. Gu oso zorrotza gara, beraz, astelenean hasiko gara eta ostiralean bukatuko dugu. Guk aste oso egingo dugu, baina ostiralean agur esango dugu. Bai. Eta oportxo batzuk hartuko ditugu, eta bueltatuko gara irailean. Oraindik ez dugu esango ze egunetan. Misterio pixka bat mantentzea. Sekretua, hori da. Eta irailean bueltan izango gara, naiz irratian noski, jarraituko... Bueno, bai, aukera izango duzue streamingetik gure aurpegi polit hauek ikusteko, noski. Eta zuk eukiko dezu berriro etxera bueltatzeko aukera. Etxera bueltatzeko hori. Osea, oporretara jongo zea, bino. Gogora ezagun Goiuriren etxea dela bigarren kafeko laborategia. Hoi da, ordu nik ekainaren 25ean mudantza egingo dut laborategia gutziko dut. Eta iraian bueltatuko naiz. Eta gaina berrikuntza batekin itzuliko gara. Bai? Esan dezakit? Bueno, esan egingo dut eta bronka botatzen badidate, zuek babestu, Ez, nik ez dakit zer. Izan behin, saioa, estudionetatik kanpo egingo dugu. Baina nik ere zenekin hori. Sorpresa! Beste leku batzuetara joango gara eta Euskal Herriko beste txoko batzuetatik egingo dugu saioa. Baina hori zen gure sekretua eta oso pozigo dela, besterik ez. Keep calm and bigarren kafea. Naiz irratia. Hogei urte zer dira, batzuentzat bizitzer dira, gehiago nire kasua, hortartean sartzen dela, eta 20 urte pasa direlako horarazi digute baita ere, keroia taldekoek. Bueltan etorri diren honetan, ja iragarri zuten, konstelazioak eta deskarteak konstelazioak vinilo bikoitz horretan etorriko zela, ja tina txikiere ezagutu genuen entzuten ari garen kantua, eta orain, kontzertu batzuk ere iragarri dituzte, baina, diska pixka bat entzunaz, eta halako kontuak aipatzeko gurekin daukagu Xabi Bandini. Xabi, eskerrik asko. Egunon. Zer moduz? Egunon, oso ondo, eta zu? Oso ondo. Esaten nuen, ez? Ja, 20 urte pasa direla, eta atzera begira jarreta bizierdia baino gehiago dela konturatu garela batzuk horretan. Zuen kasuan, gutxi gora bera ere antzeko. Bai, nire kasuan oraindik ez da bizitza erdia, eta Kerobiaren kasua bizitza guzti hori, 20 urteak. 20 urteak ospatzen ditugu aurten, 2001ean jaio zen Kerobia. Lehenik eta ben, lehenbiziko gauza pentsatu genuena izan zen, vinilo bikoitz bat ateratzea, ezta? Kerobiak vinilo bat ez du inoiz atera, eta orain alde batetikan vinilo bat, eta konstelazioa, izena jarri diogu, eta alde batetikan, kantu kutxunenak edo bildu ditugu, bai? Eta gero bestetikan, bigarren LP hortan, zuk diozun bezala, ondakinak, deskartez, eskombrari, ez? Azkenean, talde batek bere gauza guztiak kudeatzen dituenean, momentu hortan gure ofizina ere bai, kontratazio ofizina guk eukera ematen genuen ere bai. Energia asko jartzen da, eta ahituta geratu ginen, ez? Eta gero gainera Supernova produkzio handi horrekin are gehiago. Keroia.com sartzen zaretenan gainera gehiago kontoratuko zarete, entzuleok, ze hor ja ikusiko duzue nolako lanak egiten ari diren. Xabi Bandini, beste behin, mila esker gurean izatearen. Mila esker tarteagatik, besarte da bat. Beste da zuretzako. Barru-barruko sentimendu izkutuak azalaratzeko orduan gorputzean zehar bidaiatzen duten otzikarek beldurtuta. Musikaria astelenetik ostiralera, goizeko 10:00-tatik 12:00-etara. Beldurtuta. Come on, skinny love, just last the year. Poor little soul, we were never here. Jon Plazaola Larrañaga, Urretxu, aktorea. Gaztetatik ipuin eta istorioak hurbil izan ditu.
Aiona eta aita oso istorio kontalari onak baitziren, eta badirudi beste hainbat gauzaren artean hori ere haiengandik jaso duela. Arte ederrak ikasi zituen Euskal Herriko Unibertsitatean, eta 19 urterekin, lanean ari zen tabernan, bere lehen bakarrizketak egiten hasi zen. Ordutik, denok dakigun bezala, bakarrizketak bidelagun izan ditu. Hasiera batean amak ez zuen egiten ari zen guzti horretan konfiantza egilegi, baina semea pozik ikusita bere babes osoa eman zion, eta aldamenean izan ditu bere gurasoak beti. Telebistan ezkutuko kamerako programa batean hasi zen ETBn. Ondoren, Europa zeharkatu genuen berarekin. Gidoigile, aurkezle, aktore, zuzendari izan da saio ezberdinetan, eta 2009an Madrilera ikastara joatea erabaki zuen. Bertako Zinema Institutuan, zinema eta telebistako gidoikintza ikasi zuen. Madrileko ikasketak amaituta Euskal Herrera itzuli zen, eta ETBn lanean hasi zen berriro ere. 2015an, estatu mailako telebistara salto eman zuen arte. Allí abajo telesailean, 5 denboraldiz egon baita. Urte hauetan guztietan gelditu gabe aritu da lan askotan. Telebista, zinema, edota antzerkian. Zineman, 2016an, Villa Viciosa de al lado pelikulan parte hartu zuen, eta 2018an, La Pequeña Suizan. Film laburrak ere egin ditu. La Señora Jesús Mari, edota Juegos Reunidos. Telebistako hainbat saiotan aurkezle aritu da. Europa Euskaraz, Pika Pika, Kontrako Eztarria, Barre Librea, gidoilari ere beste hainbatetan. Ni Hao China, Finlandia, eta baita zuzendari ere. Gi 630 edota Kontuz, Atxuak. 2020tik orain dela gutxi arte beste telesai baten grabaketan izan da. Madres, drama egindu bertan, eta Eduardo Carrasco gorpuztu du. Patria telesailean ere pertsona baia bat izan zuen. Zapeandon ere ikusi ahal izan dugu, eta azkenaldian berriro ere ETBn izan dugu, pandemian sortutako Barre Librea saioan, bakarrizketak alboan. Amarres para siempre telesail berriko inkorporazioetako bat izango da, eta Raúl izango da bere pertsonaia. Sariren bat ere jasotakoa da. Hots 2015ean Neox Fan Awards jaso zuen Allí Abajon egindako lanagatik. Eta guk antzerkian gure agendan maiz aipatzen dugu, astebururo esango genuke, eta hauetako zenbait lanengatik batez ere. Losers, galtzaileak, Irabazi, Mokozorrotza, Que nadie se mueva, eta beste hainbeste. Produktora bat ere sortu zuen, eta horrekin film labur, serie, edota beste proiektu asko egiteko asmoa dauka. Guess he kissed the girls and made them cry, those hard-faced queens of misadventure. Bere umore eta jatortasunarekin gurera etortzeko prestutasuna berehala erakutsi zigun. Eta plazer bat izango da gurean tartetxo bat izatea gaur. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Jon Plazaola. Eskerrik asko, Kaixo. Eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik, Esan dako gauza guztien ondoren, okurritxu zait igual jubilatzeko pronto nahola. Hoixe esan behar nun, nik beti galdera berarekin hasten dugu tarte hau, baina nik gaur beste galdera bat egin behar dut. Nola da posible hain gazte izatea, hain beste egin da gero, ze kurrikulum horrekin, ez dakit, espero genezake, ez dakit, adineko pertsona bat, zenbat gauza inditezu gion. Bueno, gazte hasi ginen da bastarrak nazten, da horretik izango da. Bai, bueno, pozgarria da, ez? Batzutan guk gutxitan izaten deu denbora benetan gehatu eta atzea begirada bat emateko, ez? Oso gutxitan, ze beti proiektu bat bukatzen nahi gehala, iaia konturatu gabe beste baten hasita gaudeia. Eta egia da gutxitan izaten deula horrela atzera begirada bat egiteko beta. Eta, bueno, pozgarria da, ze ikusten duena batek da, badagoela horre hasita dagoen ibilbide bat, eta oraindikan ere burua nola proiektuz eta ametxez beteta daukagun, oraindik ere beti gustatzen zait kontsideratzea iaia zearen lasterketaren hasieran bezala nagola, ez? Baina egia da, bueno, batzuk markatxo batzuk bauzkala ja gure karrerak
batez ere, bueno, mantentzen deuna da aurrea segitzeko gogoa eta gauza pilo bat iteko gogoa, bai. Eta agian hainbeste gauza egiteko behar duzuna kafea da. Saio honek bigarren kafea izena du, tarte honek kafe hutsa eta gonbidatu guztiei galdera bera egiten diogu. Kafezalea zara? Bai, asko, eta behitu, historiak kontatzea eta umorea atxitaren gandik edo aitaren gandik datuzkidan bezala, kafearekiko zaletasuna ama Josefinagatik eta amagatik ere datu dut. Begira. Ba, igual kafea nahiko duzu? Ai, hutsa mesedez. Perfecto. Amaia? Eskerrik asko, Amaia. Guk beti eskaintzen dugu, eta gero... Ez da altxatzen hemendik, ez? Bueno, iraganera pixkat egin dugu bidaia, zure ibilbidea pasa dugu, eta aipatu dut oraintxe Telesail berrian 10 es para siempre, eta uste dut gaur esan dutela Anega Barain ere bertan izango dela. Ez dakit ikusi duzun, uste dut orain dela 6 orduko berria dela edo lako bat. Bai, behai esintzion ja berriak esklusiba eman zian. Azken aldian asko bidaiatu didet Madrilea, Madreseko denboraldia bukatzen ari ginelako, eta barre librearekin pixka bat biak uztartu ditugulako edo saiatu garelako behintzat. Eta alako bidaia baten Anega Barainek deitu zian, kotxean noski manos libresa jarri nun, eta esan zian, zuk badakizu, nik badakitena. Ups. Eta, bapaten ni pentsau non, bazala autako dei bat konkursotatik iten duena edo, zeu zeira bazteko, esan nion, la tarjeta del hormiguero, eta, bueno, beak aurrerapen bat intzian, esklusiba bat intzian. Ze gauzak, ez da, 5 urte eta gero amasemean papela iten, berriz ere, 10 es para siempren, amaseme izango, netzako kriston albistea da, ze, beti esan izan dut, Anega Barain netzako erreferentateko bat dela, ez? Gutxiki ginenetikan, Ane, Elena, Pinpix bera, ikusten genituen ETV-ko saioetan, eta antzerkietan ere bai, beraien talentu guztia plazaratuz, eta beti izan dira gure referente. Hortikan urte askotara bai Ane eta baita Elena ere biak ama izan ditu dela ikusteak, asko posteno egia esan. Begira, hortxe egongo geha. Telesaia irailean hasiko da emititzen edo lakon bat? Pentsatzen dut baietz, bai. Guk ja sekuentzi batzuk grabatu ditut nik, ze beti egiten omen dute 10-en, oain artez naiz oso jarritzaile izan, baina pixkat egunean jarri beharko naiz nire. Badakit Joseba Paola zaion dala baita ere, eta aurrekoan katxondeo pixkat izan genuen gainea, zuzendaritzako ekidei eta esan nien, eskerrak Joseba bai joan, ez da? Ze bestela, ordenak eta itxeko gaizki pasabertzen duen. A Paolaza, plazaola, Paolaza. Eta grabatu ditugu eta pentsatzen dut horiek, ez dakit, San Juanak bitartean edo agertuko direla, eta egiten dutena da, orain bukatzen ari diren denboraldi hortan, datorren denboraldian protagonista izango diren pertsonaia berriak aurkeztu, eta gero ja, irailetik aurrera bigarren, urrengo denboraldian ja sartu. Eskerrik asko, Amaia. Aizeta zapolitia gaina. Bai, bigarren kafekoa, ez? Bai, historia kontatuko dizugu. Bai, ingenun postal lehiaketa, eskatu genien gure entzulei postalak bidaltzeko. Eta gure bi entzulek, ze saio hau Twitchen ere eskaintzen dugu, Twitcheko bi entzulek pentsatu zuten aukera gehiago zutela irabazteko bidaltzen baziguten opariren bat. Soborno deite zaio horri, baina bueno. Eta bidalizizkiguten katilloak, eta jartzen du katilloetan beka, bigarren kafea, eta katilloak omen dira amonari lapurtutakoak. Bai, amonari lapurtu, gero beka jarri gainetik, eta guri bidalizizkiguten. Sobornoa bai, falsifikazioare bai, lapurreta, danetik andagoetek. Dena, hoi da. Gaina, entrega ere nahiko turbioa izan zen. Ginen hemen zuzenean, irratsaioan, besti gabe, gure txoakeiak esaten. Eta batean, pasazen pertsona bat, kristala dakagu, ate ondotikan, utzi zuen poltsa bat eta juntzen korrika. Ni atean nintzen korrika ikustea zeintzen, zeguk ez dakigu zein diren, eta ez genion aurpegia ikusi desagertu egintzelako, eta paketean, zauden. Eta gaietak. Eta gaietak. Egin zizkiguten. Bigarren kafea jartu zuten gaietak. Bai. Joder, ondo mezita saria, ordu Ba, esan berra daukagu... Ez zuten ira. Ez zuten ira, Bueno, hola ere ez, guzti hori egin ondoren ere, ez erre.
Urrengoan zingo dute, ez? Ikusiko dugu. Urrengoan beste... Jakin ez dela hemen sarira azteko lan egin behar Ondo, da. Zutu balio sobernuak. Bueno, aipatu dugu umorea zure aldamenean asko izan dela, eta pandemia garaio honen ondoren ere zuk umorearekin aurre egin diozu, eta aipatu izan duzu, ez? Olako egoera dramatikoetan ere umorea beharrezkoa dela. Uste duzu badugula hemen euskaldunok umore hori? Bai, eta sobera gainera, asko nabaritu dut, azken aldian batez ere, zenbat jende inguratu zaigun, adibidez, ez dakit, oraintxe bertan egiten ari garen arira, ez? Adibidez, Losersen arira, antzokietara etorri delako jendea, edo Barre Librea telebistan ikusten dutelako. Zenbat jende etorri zaigun, agian lehen baino lehen gehiago, esanaz, ze beharrezkoa den barre egitea, eskerrak emanaz, barre eragiteagatik, jarraitu ezagun horrela, antzokiak betetzen, telebistan ere horrelako programak egiten, eta egia da, lehendik ere entzun izan ditugula horrelakoak, baina ni uste dut pandemia honek jendeari eragin diola guk uste duguna, baino neurri handiagoan eta bortitzagoan. Ze denok dauzkagu eskuragarri adibidez osasunarekin zerikusia duten datuak, kontagioak, gaixoak, uziak zenbaiteraino beteta dauden eta bar, baina nik uste dut gure barnean eta gure buruen barnean honek kalte izugarria egin duela eta oraindikan kalte horren ondorioak ere ikusteko gaudela. Egia esan gure ez dakit nola esan, gure humoreak edo gure transmisio horrek gauza horiek pixka bat baliatzeko balio baldin badu izugarria da. Oain, ni ustete fokoa ere jarri berko genukela ondorio horietan, ze ez dira aztertu eta oraindik uste dut harri hori altxako bagenu azpian gauza asko eta oso korapilatxoa dela konturatuko ginetekela. Euskal Herrian badaukagu umore hori, noski. Ni uste dut Euskal Herritarrok badakigula gure buruaz barre egiten baita ere. Guk ere badaukagulako gure historio propioa, gure nortasun propioa, eta bizi izan ditugulako historian zehar ere momentu ez dakit esanguratsuak batzuk, kritikoak beste batzuk, ospatzekoak beste batzuk, eta hortik beti sortu izan dugula umorea. Gure inguruan, geurentzako adibidez, baina bai, badaukagu eta gustatzen zaigu parra egitea, gure erara. Ze humorea unibertsala da, baina azkenean toki bakoitzako pertsonek ere ematen diete kolore propioa, ez? Bueno, Losers aipatu duzu hola antzezlanetan, eta irabazi ere uste dut aipatu behar dugula, gainera agendan ere etorri zaigu askotan. Zuk sortu, zuk zuzendu, zuk idatzi, zu aktore, irabaztearen inguruan, porrotaren inguruan, arrakasta. Zer esango zenuke dela jonentzat irabaztea? Adibidez, oraintxe azkena aipatu dugun hau garaipen txiki bada, ez? Jendea etortzen zaizunean, guk zorionez badaukagu lanbide bat, jendearen erreakzio, berehalako erreakzioa jasotzen duena, eta askotan erreakzio hori gainera txaloen forman etortzen da, irrien forman etortzen da, eta hori privilegio bada guretzako, ez? Askotan horrelako zerbait sentitzen duzunean, sentitzen duzu, irabazi duzula, garaipen txikiak zure ganatzen aizeala. Irabazik hitz egiten du baita ere bizitza hontan nola edozer gauza ez konpetizio bihurtzen dugun. Nola ezten gaituzten konpetitzeko, ez? Ondokoa baino urrutirago iristeko, eta gainera askotan horrela esaten ez badigute ere, badirudi, edozerk balio duela ondokoa zapaltzeko, ez? Oso gogorra dirudien arren, nik uste askotan errealidadeak hori erakusten digula. Jendea edozer egiteko prest dagoela, ondokoa zapaltzeko ere prest dagoela, bestea baino urrutirago iristeko. Eta horri kritika egiten dio irabazik ere bai, ez? Azkenean, zer da arrakasta? Zergatik bilatzen dugu beste arrakasta, gure zoriontasuna bilatu beharrean adibidez, eta uzten dugu alde batera guztiz, hainbeste betetzen gaituen eta irrifarra aurpegian marrazten digun sentimentu bat.
dana bestea baino urrutirago iristeko. Eta behin gailur horretara iritsi zenean, zer gertatzen da, zein da hurrengo pausua, dago hurrengo pausurik. Eta hori dana pixka bat kuestionatu egiten du irabazik, ez? Beti, galtzaile ofizial baten papeletik, beti iruditu izan zait galtzaileek badaukatela gehiago kontatzeko irabazleek baino, eta galtzaileen leyenda erakargarriagoa dela irabazleena beraiena baino. Eta zu bakarrizketan oso jaioa zara txikitatik esan dugu 19 urterekin dagoeneko hasia zinela, kasua aurretik, baina honek, hemen zu bakarrik zaude, baina bakarrizketa dela esango zenuke teatro puntu handiagoa du, ze ezberdintasun ikusiko zenizkioke? Nere asmoa behintzat izan da antzeslana izatea. Bakarrizketa da, bakarrik nagoelako, baina antzeslanetik gehiago dauka, orain arte egin izan dudan stand-up hortatik baino, ez? Monologo klasiko hortatik baino, edo, bueno, ez dakit, estatu batuetatik eta Inglaterratikan importatu zen eredu hortatik baino. Bai, antzeslana da, eszenografia badago, gainera ez dute nere burua ataz egiten, ez da jo norra gertzen dena, Feliz baizik, orduan bai, pertsonaia dago, inguru bat dago, testu inguru bat, eta antzeslanetik gehiago dauka. Osa, stand-upetik baino, bai. Egia da ere, askok salto antzerkitik telebistara ematen dutela. Zuk, esan genezake zuk akaso alderantziz egin dezula? Bai eta ez, esan nire lehenengo lanak jendaurrean behintzat eskenatoki batetik egin ditun, bueno, zehoz esateagatik, eskenatokiak, bueno, tabernazuloak, gaztetxeak eta horrelako tokietan egin ditun, ez? Orduan telebistan baino, benetako nortasuna forratzen duten zuloetan aritutakoa. Bai, gogoratzen naiz lehenengo emanaldia izan zela Urretxuko Fox tabernan, eta, bueno, hol batzuk eta jarri genituen, improvisatutako holtza bat egin genuen, eta gainetik egin nuen ne lehenengo saioa, eta bigarrena izan zen urrengo asteburuan Zaldibarko gaztetxean. Haina bazeukaten eskenatoki bat, eta eskenatoki gainean lehenengo emanaldia, esan genezake Zaldibarren bertan izan zela. Gero kurioso izan zen, ez? Bakarrizketa hauen poderioz, orduan oso gutxi ginen euskeraz bakarrizketak egiten aritzen ginenak, oso gutxi, eta baten, hau-zahokoa zabaldu intzan, eta, nonbait zabaldu zen, urretxun bat zebilela mutil bat, euskeraz bakarrizketak egiten zituena, eta baten, komatxo artean merkatu moduko hori monopolizatu nuen, nero ganatu nuen, eta hori gaztetxetako monologista ofizial izaten hasi nintzen. Eta horrela batek ikusi nindun, da iruditu zitzaion, horroltza gainean zegoen kaborri puska hoi hona zala kamara eskutuko bromak egiteko adibidez. Eta hori izan zen ere telebistako lehenengo lana. Eta ordutik esperientzia ugari, eta holtza gainean eroso, baina gauza arraroak batzutan gertatzen direla, esan digu txoritxo batek. Eta gu, pixkat alperra gea, eta batzutan gustatzen zaigu gure gonbidatuei galderak eskatzea, guk horrela galdera gutxego egiteko, eta hau iritsi zaigu. Maitxi polit! Beida, Maritorenak esan ziten, aitzi, plazaola datorre elkarrizkatatu bezala, zerbait kontatuko zen diguke berai buruz. Eta ulertuko zu nire izela hoi galdetzeko pertsonaiko kerrena, ez? Bai, zu bakizu. Gauza gehiagi gazkiu bata bestetaz. Baina gauza konkretu bat kontatzea nahi dut. Munduak jakin dezan baita ere, zein dan Jon Plazaola. Esan nahi dut, zuk bakizu nizen lasai egoten naizen holtza gainera, zukin, zema disfrutatzen deten, zema ikasten deten, zoragarria zehalako, lankide bezala ikaragarri eskuzabala zehalako. Eta beti esan izan diazu, aitzi lasai, osea, konfiatu nigan, beti eutxiko zaitu, etzea inoiz eroiko. Baino, ze pasazan Mokozorrotzako bolo baten Donostiko antzoki zaharren? Kontatu, dena jakin dezaten zein dan Jon Plazaola Larrañaga. Goixo handi bat. Arrazoia dauke gauza guztitan. Eta gaina esaten ditun bota dizkiten lora guzti horiek junetorrikoak dira. Itziberre da oantxe bizitzan dauden pertsonek importantenetakoa. Egia da,
elkarri normalen asko laguntzen saiatzen gehala, eta elkarrekin oso ondo pasatzen deula, gaina esan du, asko ikasten dula niregatik, baina alrebes ere, ezaketa daukaten irakasleik onena dela. Beti esan diot nigan konfidantza izateko, eta esango bet, ia inoiz etzaio arrazoirik falta izan, hortan ez sinisteko, ez? Bai. Beti horre honaiz, Aitziberren ondon behar izan dunen. Eta egia da baita ere esaten duna, ez? Biok bata bestearen gandik gehiegi dakigu eta aserretuko bagina batak bestea akatu inberko genuke. Hori de holaxe da. Baina, bueno, mokozorrotza badago momentu bat Aitziber hortxe holtzan aurrean da ona eta ni bere atzen jartzen naizena. Ordun, Aitziber mareatu iten da. Ui. Haze konzentrazio horpegia daukaz. Bai, dago. Ez que hain eize momentu harta bidaiatzen hain eize. Ez que parrea ezateatzeko asko konzentrazioa hain eize. Benetan. Beak mareatu iten da. Eta ordun nik inbertena da eutxi. Eutxi. Zenbaitetan eutxiko nun Aitziber mokozorrotzan gira guztian zehar. Zenbaitetan utxein gabe bata besten atzetik eta gaur eta bihar eta etzi damu beti hortxe bertan etxen, Donostin, Antzokizarren emanaldia iritsizan arte eta nire bihotzeko Aitziber hemendikan ikusten ez gainera ikandikako kartelen hortxekin pixekin Blaust, eoizan arte. Ai, gaixua. Hoilotxa neria. Lehenengo, beak, gorri pasako zitun baina. Bai, egia izan zen. Blaust, eoizan. Bueno, a ver, blaust. Zanet, erreakzionatu nun, baina behan du. Da lurra txupatu zuen, bai. Baina, jeiki, da, parrezka seginen bilok, beste zingen du ninta. Eta Antzokizarrak tregua pixkate mantzigun txalo zaparrada batekin, da aurrea. Ordutik, beti horazten dit Aitziberrek momentu da. Ze da, Aitziber da, hola, munduko virtude guztik oso zentimetro gutxitan kontzentrauta bezala, baina bauka tokia horre ere renkorosa izateko pixat, eta beti momentura horazten ditu. Bueno, gauza politi asko ere esan dizkigo, zuri buruz ez daukaguna da denborarik guztiak jartzeko, baina Aitziberrekin hemen zionean ere esan genuen, edo gero esan genuen, urrena elkarrekin ekarko ditugula. Bai, bigarren kafea. Beraz, ez, hori da. Bai, beste karte batek. Beak hartuko du, infusion bat o zeuze. Hartu kafea, bai. Kafea jartzeo, Aitziber, bueno, lendikane bixia da, baina... Mira, labur galderatxo bat ingo izut, 2019an nintzenun komentario baten inguruan, ez da gogoratuko duzu. Eta zuk esan zenun, Iñakik bera etxek bezala, ETBek gehiago begiratu beharko liokela TV3-ri, Tele5-ri baino. Berdina pentsatzezu? Guztiz ados nao, eta gaina aurten denboraldi oso bat osatuta gero barre librarekin, oraindik ere adosago nago. Gainera, esan beharra daukagu, barre librea ostegunetan emititzen da, lehenengo denboraldia ostiraletan emititu zen historikoki pelota etzalako botatzen, ez zutelako emititzen, eta ostegunetan, esan nahi dut, hau ere pentsatzen dut, ETBek kompetentziari gutxiago begiratu beharko liokela, eta audientzi datu hoiei, eta audientzi data hoiek neurtzeko metodo obsoleto guztiei, eta benetan jendeak nahi duenari, eta edukian bentsat gehiago fokalizatu. Baina, bueno, jake hortara jolasten dugun, ostegunetan, beste aipatzen duten kate horietako baten, Tele5 adibidez, eduki ditugu gure ordu berdinean, La Isla de las Tentaciones, eta bain uste dute azken aldian Supervivientes. Izan ere, ez dakit, berez zein den bereien emititzeko egunaz,
Egunero daude. Zehar, Bai, beti, hortxe beti. beraien ahotan eta beraien pantailatan egoten dira. Eta gero datuak ikusten dituzu eta ikusten da Euskal Herrian gehien kontsumitzen den katea, Bai. prezisoki, Bai. hori dala, ezta? Bai. Kontraesanak ere badaude, guri, zorionez, kalean, merkatuan, jendeak esaten digu, eta inoiz baino gehiago gainera, ez beste programa batzutan ere izan naiz, eta ez dut hainbeste somatu. Gustatzen zaiela programa, segitzeko hola, lehen humorearekin aipatu dugun hori ere bai, baina gero badirudi, azkenean, ez jendeak, hoiek ikusten bukatzen duela, datuen arabera, datuak ere fidagarriak dira behintzat. Orduan, esan dezakegu, lehen jendeak zetezun nik Ladoseko dokumentalak ikusten ditut berriak, oain dela nik ez dut supervivientes ikusten. Guk ingo deu Telecinkok egiten duen gauza bat. Dala hypea sortu. Moztu egin behar deu, ze urrengo saiokoak atzetik datoz, baina jarraitu egingo dugu galderekin, eta Naiz Irratiko webgunean entzungo duzu beste guztia. Agur, agur. Eta guk jarraitu egingo dugu. Naiz Irratian jarraitu ezatela, eta guk hemen jarraitu egingo dugu. Baina gure Naiz Irratiari kontraprogramazioa, ez. Ez, irratian daude gure lankideak. Claro. Baina gero guk gure webgunean jarriko dugu, eta hau izango da eduki extra. Baina jaipa botata gelditu. Esan diot, ze ondo egina dagoen. Komunikazio estrategia bikaina, Goiuri. Batzuetan Telecinkok zerbait erakusten dut. Orduan, oiena, galderaren bat balin badukazu, hau da gure sekretua. Askok ez dute jakingo hau egiten ari garela. Bueno, karo, azkeneko minututan gurekin egon direnak badakite, baina askok webgunetik edo Spotifyetik edo YouTubetik edo Facebooketik entzuten ari balin bazara. Sorpresa! Ja, hemen jarraitzen dugu, ze ona. Ai, ama, ze ez dugu hau beti egiten. Lan gehiago dalako. Orduan ez dugu, gaur bakarri. Beraz hau da, galdera extra. Oiana nahi dezuna galdetu. Ez dakit, orain ja urduri jarren hauzu ez? A ber, ze galdetuko digu? Azken galdera bat nahi bauzu, Oiana, segigen ezake pixka bat, azken galderan hildo hortatik, Beratxek ere komentatu zuen bezala, hau dator, zuzenean egin deun azken galdera, hori da. Beratxek behin esan zuen ETBek gehiago begiratu beharko liokela adibidez Kataluniako TV3i eta gutxiago Telecinkori. Eta nik esan dut ados natorrela. Eta lehen bota dut programan, arrazoi bat. Eta bigarren ere, litzateke TV3eko eduki asko, fikziozkoak adibidez, ikusten ditugu plataformetan. Bai. Ez? Netflixen, ez dakize, eta oain, zorionez, hasi gea, lehenengo lanak ere plataformetan ikusten. Plakiz beltza dago, ondarra dago filminen, gainera kriston arrakastakin, eta hori albiste hona da, zergatikan ez, horri heldu ere bai, eta bideo hori ondo jorratzen hasi, ez? Oraintxe bertan konsumitzen ditugu edozein tokitako telesailak, edozein tokitako pelikulak, eta azpitituluak irakurtzen ondo ituta gaude, zergatikan ez dute irakurriko Norvegian bertan, Norvegiarrez azpititulatutako euskal telesail bat, esan nahi dute, hortan ere nik uste arreta jarri berko litzatekela. Dena asko aldatu da, eta telebista munduan ere ez, gu justo gaina postu egiten hau iaia aldaketa horren testigu izana lehenengo pertsonan, ez? Aile abajon geundela ikustezan ja gauzak aldatzen hasita zeudela. Eta bazirudien, plataformak, bazirera zerbait hortxe urruti zeudenak edo, baina urteatetik bestera, pun, etorri intzian, eta telesailak egiteko modua, saltzeko modua, eta orain filmekin pasatzen ari dena, revoluzio bat izan zen eta guztiz aldatu zen. Orduan, ni uste ere, hor jakin beharra dagoela ere, pixka bat, egoten gauza berriak eta datozen enean pixka bat horiek gestionatzen, eta zer etorriko den ere aurre ikusten saiatzen. Gizu zer egin dezakegun? Zer? Aitzibarren beste galdera jarri. Bai, oso politia zan, karo. Ez badaukagu beste bate. Joe, gure entzuleak ze sortu dunak zaten, eduki extra honekin.
Bueno, ja lehenengo galdera kabroia botaet eta hemendik aurrea txintxo portoko naiz. Nik Jon Plaza hola Larrañaga jauna ikaragarri miresten dut. Arrazoi askogatik. Miresten dut bere talentuagatik, ikaragarrezko talentua daukelako, eta talentuoi konpartitzen dulako gaina eta oso esan bezala eskuzabalalako. Miresten dut bere ausardiagatik, ez dalako konformatzen momentuko erosotasunekin. Osea, beti saiatzen da pauso bat aurreago joten eta horrek oso ausarte egiten du. Horren adibide garbia, beak idatzi, zuzendu eta antzesten duen irabazi antzezlana. Hori da, ausardiaren adibiderik garbiena. Eta talentuarena ere, noski. Eta miresten dut batez ere eta maite dut batez ere bizitza ulertzeko modu bera daukagulako eta askatasuna disfrutatzeko modu bera daukagulako. Hori ez da pertsona guztiekin gertatzen eta Jonekin gertatzen zait. Maitia, politoi, oin beste galdera bat ingo izut. Nik asko ikasi ez zukin musikai buruz. Bueno, gauza askoi buruz ikasiet, baina batez ere musikai buruz ikaragarri irakatsi jazu, ze badakizu ni naizela oso jarria, ez naizela oso kultoa musika kontutan, eta zure ondoan asko ikasi dut. Galdera da, zure bizitzakin pelikula bat egingo balitz, egingo bazenu, ze soinu banda jarriko zenioke. Aukeratu 3 abesti pelikula hortarako. Asko maite zaitut, politoi, eta batez ere aske maite zaitut, dena betizukin. Muixo handi bat. Mua. Klinesak, bazko ze politia da, asko miresten dut nik ere ikaragarri maite dut aitziber, da lehen esan dizuten bezala ontxe bertan netzako oso pertsona garrantzitsua da. Hor badago, beak esan duen guztin, badago zea bat, klabe bat. Uste dut elkarrekin hain ondo konektatzen deula eta hain ondo ematen gara elkarrekin bizitzari begiratzeko era berdina daukagulako, betaurreko berdina jazteitugu bizitzai begiratzeko eta hori oso garrantzitsua eta oso politia da horrelako norbait topatzen dezunean, ondoan eta bidei lagun dezunean. Gero, danak kointzitzen du, kinta berdineko gea, biok ere alkarren inguruan ibili gea urte askotan jakin gabe, baina batean biok elkartu ginenen ere Big Bang bat izan zan, eta bueno, zesan, hainbeste maite eta hainbeste miresten dut, askotan esaten diote, uste dutenen adjetibo guztik gaztatu iten zaizkitela, zu gora ipatzeko beti azaltzen da zehose gehiago, inoiz agortzen ez kaxa bat egia da. Nire bizitzako pelikula bat egingo balute, oso politia da galdera. Zerin musika asko gustatzen zait, txiki-txikitatik dana nire logela ere, dana CDs, kasetez, vinilos, betetan naukan, eta horrek amak bronka asko botatzea zehatuzun, esatezian beti, egun baten zuetzeak abituko gelan da, badago abesti bat, oso tipikoa dana, ez naiz oso urrutira joango eta ez detorrelako sorpresarik emango ere ez, baina nire bizitzako pelikularen musika banda baino, esango nuken nik egin nahi nukeen pelikula bat inspiratzen duen abestia dela. Wow. Bai, eta gaina interesatu printzipalak badaki. Eta da, negu gorriaken lehenbiziko bala abestia. Gogoratzen dut noiz entzun nuen lehenengo aldiz. Gogoratzen dut nola jonin duen abesti horrek lehenengo aldiz entzun nuenean. Kilometro batzutan izan zen, 81. urtean edo ni umean itze, 9 urte izango nituen, 81. izango zen. Eta paten, zeako zirkuitotako megafonotatikan abesti hau entzuten hasi nintzanen, lehenengo eta behin gogoratzen naiz identifikatu indula, ordurako negu gorriakek beste disko bat ateata zaukan, lehenengoa, hau bigarrena zan, gure jarrera, oantxe bertan, 30 urte bete ditunak. Upa! Bai, halaxe da. Halaxe da, bai, aste honetan bertan uste, 30 urte bete ditula diskoak. Eta disko horren lehenengo abestia da, intro baten ondoren, lehenbiziko bala da. Eta lehenengo eta bainez, nola, 9 urte horiekin,
kapaz izan nintzen esateko, Bai. nik abesti hau ez daukan beste disko bat baukat etxen, hauena, hau neu horriak izango da, bai. Eta hause zan, eta wow, letra oso iluna da, oso baserrili thriller bat zehatzen du, deskribatzen du. Eta asko jo ninduen hasiera-hasieratik, eta beti izan da, bizitzan zehar nirekin izan den abesti bat. Pentsa, Valladolideko tipo batek eta Sevillako tipo batek nire urtebetetzean Neugorriaken disko honen viniloa enmarkatuta konparitu zidaten, aia bajon, basegitelako abesti hau ze garrantzitsua zen eretzat, afariren batean edo itzen genuelako honi buruz, ez dakize, eta Valladolideko tipo batek eta Sevillako beste batek erregalatu zidaten gure jarrerako diskoa oandikan enmarkatuta daukatena etxean, noski, eta diskoakin barruan, karo. Eta egia da, honekin filme bat egin nahiko nukeela, eta ze arraio, egingo dudala. Eta baserri thriller bat izango da? Bai, nahi irutzen zait bai, ez? Osea, gaina letra oso cinematografikoa da, oso ondo deskribatzeitu egoerak, eta bar, eta bain Fermini bota inion. Bota inion, eta galitu zan horrela. Galitu zan horrela zena, txoro hau, oain dela gutxi izan dute aukera berekin gauzatxo bat egiteko, eta imaginatu, zera bat, 15 urteko fan bat bezala neon, baten bihotzeko Fermin, eta hain hurbil eta hain irrifartxu, eta gainera berekin zerbait egiten, eta bueno, oso berezi izan zan netzako, ez? Eta esan nion, behitu, hau dauket burun, txengo deu, orduan, oendikan itzeiteko pendiente gare, baina bai, eta bestela, ze zaila aukeratzea norberaren soinu banda bat, ez? Bai. Behintzat musika eukiko lukela ez dakadudarin, bizitzan oso presente ondalako, beti esan dizudan bezala. Gainera, estilo desberdin asko entzuten ditut, ez? Eta kuriosoa da ikustea nola adin edo momentu desberdinetan ze musika desberdin entzuten ditugun. Nik eukinun garai bat adibidez, Suediatik eta Eskandinaviatik etorritako black metal hori entzuten una. Wow! Irakurri ezin daitezken izena dauzkaten talde horiek eta danak deszifratzeko kapazan nintzen. Eta banaukan lagun bat musika horrekin trafikatzen ibiltzen zana, lehen garai haietan, horre usteet izan zela, pixka bate internetekin lehenengo harremanak izan genituen garai hori, eta orduan zan dana internetetik geistea, dana edo pletina grabatzea, ze kuriosoa bai, kaseteekin eta ematen zana, eskolan eta abar, eta nintzen trafikatzaile nagusienetako bat. Musika hain zaletuan nintzen, etortzitzen jendea, eta Jon, baukazu disko hau, bestea, ez dakize. Eta ibiltzen nintzen horre grabatzen, edo horrelako mixak egiten, eta abar. Eta musikak baduka beste gauza bat ere, ez? Eta betxo, horreko gaina, Aitziberri animoak emateko erabili nun horrelako metafora bat, Aitziberri oraintxe beste lan baten murgilduta dago, eta bere debut eguna zen, eta esan nion, bakizu Aitziber nola ze poz ematen duen eta zer sortzen duen barnean baten bati, ez zure gustoko musika erakusten diozunean, eta ikusten duzunean pertsona horrek ere, iaia ez, zuk bezala gozatzen duela erakutsi diozun musika horrekin. Esan nion, zuzea, Aitzi, zuzea nire abesti kutxuna. Zuzea nire burun errepikatzen dan lelo hori, inorro ofenditu gabe, estribillo hori, ozen gidatzen noan bitartean errepikatzen dan estribillo hori, ez? Eta banekila horrelaxe reakzionatuko zula jendek, beha lanen ikusten zunen, eta transmitituko zula beak barnen daukan indar hori, zure abesti favoritoak ematen dizun indar hori bera, ez? Orduan, musika egongo litzatekela argi daukat eta kolore askotako eta kolore anitzetako musika egongo litzateke nire bizitzaren banda sonoran noski. Izan daiteke inoiz entzun duten piropo politena, zuzara nire abesti gogokoena.
Bai, Oso polita. barkatu, a ber, jendea, nire inguruko jendea. Zaizate. Wow, ze polita, Bai, benetan. oso polita. Ba, eskerrik asko Jon gure esperimentu arraro honetan parte hartzeagatik. Bai, jo. Gure lankide eta jefea den Inigo Asensio Elurbidek idatzi du oraintxe bertan Twitcheko txatean atea geho zerbeza bat plazaola jaunaie, ez dezala esan. Besarkada bat Inigori ere. Beraz, baizu, akaso egingo diogu eta orain bai, agurtu egingo dugu Jon. Bai. Zerbait, beste zerbait esateko, Jana? Ez. Beste egun baten etorriko da, beraz, gordeko ditugu galdera. Hoi da, bai. Perfecto, ba, hau izan da bigarren kafeko kubata. Keep calm and bigarren kafea.